Bai? Bueno, hasiko gara. Atxaldon guztioi eta mila esker berriro ere hemen egoteagatik. Hau ja da, zazpigarren saioa da, hezkuntza astindu jardunaldian zazpigarren saioa da. Eta, bueno, nahi nizuen batez ere eskerrak eman, egunero edo ia egunero etortzen nahi izaten guztiei. Eta batez ere, ostiralean, naizta zubia egon astelenean, ona etorri zineten taldetxo txiki horri ere eskerrak eman benetan, ze, komentatu nien moduan, nik antolatu nitunen, o pentsatu nitunen jardunaldiak, urria oso urruntzeon, maiatza zan bere garaian, eta karo, ideia erik ez, edo gutxien ez nire buruan ideia erik ez, urriaren 12an jaizala. Orduan, egon ginenak ere, gustora egon ginean, eta nahiko txo partekatu genuen, eta eskerrak denai etortzeagatik, eta taldetxo horri bereziki, eta laia elkarteari ere, bai, hemen ere eider degula. Nahi nizuen, oinarri edo alternatiba guzti hauek esplikatu, edo aurkeztu harretikan, nahi nizuen pixka bat, komentatu gaur eta bihar egingo ditugun jardunaldien helburua pixka bat. Orain arte, pasa ditugun jardunaldi guzti hauetan, nolabait gure erakundearentzako, garrantzitsuenak edo hezkuntza eraldatzaile bat lortzeko garrantzitsuenak ziren gaiak plazaratu ditugu. Horien artean berdintasuna eta feminismoa, aniztasunaren kudeaketa, ekosozializazioa, nolabait ideia zen, apurtxo bat plazaratzea, ze zutabeen gainean eraiki beharko litzatekeen hezkuntza eraldatzaile eta herritar hori. Egin ditugu talde dinamikak, egin ditugu praktika ezberdinak, baina ez dugu adibide konkretu edo tokiko adibiderik ikusi. Eta hori bukatuta gaur eta biharko proposamenak horiek dira, ez? Ikustea hitzetan bakarrik ez garela gelditzen, baizik eta hemen, gurean ere, tokian, hemen baditugula alternatiba konkretu horiek gainera, zutabe horiei, zutabe horiekiko ardura dutenak, ez? Edo hildo horiei jarraitzen diotenak. Kontatu ere bai, etorri zatela, berez seminario edo jardunaldi hauek bakoitzak beharko lukela igual master bat egiteko adina. Baina ezin dugu luzatu, ezin da hainbeste luzatu, edo gutxienez gu ez daukagu horrelako gaitasunik, ez da ezin diezuegu ere horrelako konpromisorik eskatu. Askotxo da, 8 saiotara etortzea eta eskertzekoa ere etortzia, ez? Baina badakigu gauza asko kanpoan gelditu dirala. Beste gauzan artean, irudimena nola landu, edo gatazken konponketa eta bakea, edo gauza asko. Eta orain hemen ditugun alternatibekin edo proposamenekin ere, nolabait horiek lantzen ari direla proposatu nahi dizuegu, aurkeztu nahi dizuegu. Hoizan pixkat, kontestua edo testu ingurua. Kontatu ere, hemen gaur ditugunak, haurtzaro eta nerabezaroan gazteekin lan egiten duten proposamenak direla batez ere. Hurrengo ostegunean, unibertsitatean, gizarte mugimendutan lan egiten duten proposamenak izango ditugu, eta ez dira edonor, esan nahi dut. Bereziki hautatutako elkarteak dira. Zergatik, askotan ezagutzen ditugulako Amaraberriko ekimenak hemen Donostian edo Tximel eta Iruñan, baina badaude ekimen asko eta sare ezberdinak hemen gertuago inkluso lanean daudenak. Eta beraiei espazioa lekua emateko. Pixka bat kontatu, nola hautatuen neon, ez da bakarrik kalkuta ondoanek edo Inigok eta Edurnek eta voluntariok hautatutako edo prozesu baten ondoren egindako hautaketa.
Antolaketa hauek, jardunaldi hauek antolatzen hasi ginenean, unibertsitatean, gizarte mugimendutan, hezkuntza formal eta ez formalean, informalean, lan egiten zuten, ikasleekin bai, lan egiten zuten eragile ezberdinak bildu nituen, eta denen artean egitarau hau proposatu egin dugu. Jakinda, berriro ere, gauza asko kanpoan utzi egin ditugula, baina ezin ditugula gehiago, nolabait ez dago lekurik momentu honetan gehiago sartzeko. Baina errekonozimendu hori ere bai, nolabait jente asko gondala honen atzian, eta hemen daudenak espreski hautatutako erakunde eta pertsona zatela, pixkate hori importantea dela esatia. Hoi nila txapakin bukatukot, eta oinarri aurkeztuko dizuet. Hemen daukagu Jon Olivares Gallastegi, Idoia Ramirez de Ocariz Kortabarria, Maite Quintanilla eta Jose Mari Ozmendi. Beraiek oinarriko kide batzuk dira, ez dira guztiak, bai? Eta beraien egitekoa esplikatuko gaituzte, azalduko gaituzte, eta pixkateni bi lerrotan edo esplikatu nahi dizuet zer den oinarri. 2012an Andoainen haurren hezkuntza eta aisia beste modu batera egin zitekeela amesten zuten 6 eragile elkartzen hasi ziren. Teoria eta praktika uztartuz, herrigintzatik benetako parte hartzea bultzatuz eta balio hezitzaileak edatzeko asmoz. Bide horretan, taldea handitzen eta aberasten joan da, eremu desberdinetako eragileak batuz. Eta lantaldea hemen izen ezberdinak ditut, baina komentatu jate orain iraien zabaldu egin dela. Beraiek kontatuko gaitue pixkate zeintzuk dauden orain eta zabaltzearen zergatia. Eta hemen lantaldearen osaketa honetan, Gerrien Lagunen Kluba, Lizarrako eta Iruñeko Udal Haur Eskolen taldea, IKASI Pedagogia Ekimena, Oarsoaldeko Garapen Agentzia, Topagunea, Sorguneak Ikertegia, Ikastolen Elkarteko Aisialdi taldea, Tabakalera, Amarauna, Pilpilean Elkartea, Arrasateko Txatxilipur de Euskara eta Aisialdi Elkartea, Urtsintxa Bizkaia, Jantxakun Kultur Elkartea. Esan nahi dut, hemen ikusten dituzen aurpegiak ez dira guztiak. Jente asko dago eta erakunde asko dago honen atzian. Eta, mila esker etortzeagatik eta batez ere, lekua egiteagatik zedena gaude lanez lepo eta horrelako momentuak konpartitzea importantea denontzako. Mila esker. Bai. Ez. Hemen izaten da oinarri da azkeneko momentu honetan jarri diogun izena. Baina gu hasi ginen, bakoitza beraldetik, hezkuntza eragile desberdinen artean beti oten dira harremanak, beti ondia. Baina azkeneko bost urtetan esan genezake hasi zala alako gauza bat, pixka bat, elkartzen, idea batzuk, batez ere irria aldizkaria sortu zen, irriaren kluba, eta hori partatzen duten umentzako klub moduko bat, baina ez da eredu hezitzaile bat. Osea, balore batzuk, transmititzen, ez da azan, osasuna, kultura, euskera, inguru giroa, hola ez. Bestaldetik ere, Txatxilipurdi beraldetik, eta Irrien Laguna hori ezon, zien Berria, Elkar eta Katxiporreta, eraso taldeak, hori sortu zuten. Mioia idea horiekin. Gero Txatxilipurdik ere, urte pila zara mazkin, baina ludotekatan izan, pentsatzen baina ludotekak, baina 3 ludoteka zeuzken arrasaten, baina nola egingo dugu, umeak parte hartuz, ludoteka horiek biziak izan daitezen, eta hola. Eta orduan, pixatu nutxilen ideak eta tartean.
Gero baita ere Oarsoaldean, bango euskara teknikariek hasi ziren, bueno, gure duguna da euskararen erabilera, euskara bizi berritzeko aurreen, gazteen parte hartzea. Orduan, parte hartzea zion denon ideaten, ez? Euskeraz, denok eginen euskeraz. Eta gu, ikasitik ere, lehen iten eginen euskara aldizkariak eta formazioa ez zitzaientzat, baina gero hasi ginen baita ere etxera begira. Ez dut genuen eskolaz da nahiko, etxea eta eskola hildo beretik joan badute, baina baita ere ikusten genuen herria ere joanin bazula hildo beretik. Osea, ezin zana da balore batzuk landu etxian, beste batzuk eskolan, beste batzuk herrian, telebistan, ez da gizar. Pixat, hilde horretik, eta hor jo ginen elkartzen, eta egia zan duela 3 urte, izan zan ja, zan genduna, bueno, hasiko da pixat forma ematen honi. Gero bazion baita ere Donostia 2016, eta nafartarra batzuk aizien planteatzen, aurrek parte hartuz, aurren parkeak sortzeko, eta nahi zuten Donostin alako plan bat egin, 2016 ezala eta hori, posible zen, parke bat, 2 o 3 Donostian egitea, mina horren parte hartzekin eta hola. Total, joan ginena amalgama guzti hori batzen, poliki-poliki, behoia, 2 momentu onzien klabe, eta bat izan zen, Txatxilipurdik erabaki zuenean aurren iria, liburu hau, aurren iria Tonutxiren liburua, La ciudad de los niños, euskaratzea, eta gero, jardunaldi batzuk egitea, guen da gehonden ja Tonutxikin Italin, eta ekartzea jardunaldi batzutara, eta duela 2 urte, ingelitun jardunaldiak, herri ezitzailea eskola herritarra izen burupean, eta handik, atazan gero monografiko hau. La monografiko. Bueno, azken finean, haren ondoren, ikusi gendun, jardunaldi haiek ikizutela zona handia, 500 piko persona elkartu ziren, eta gero handi ja 3 hilabetera deialdi bat irik gendun. Deialdi iriki bat. Goizean eragilentzat, eta elkartu ziren eragile desente, eta horitatik askok erabakizuten sartzia. 5-6 genbiltzan, azkenen 13 ero, eta hori da topagunea, eta amarauna diela koordinadorak, nahiko fuertiak, Euskal Herri mailakoak. Eta bestaletik, baita ere udaletxetako teknikarik eta halako jendekin egon ginen, eta ikusten zen herritatik ere bazuela eskaera bat, eta orduan hor, ginen pixka bat lantze guzti hau. Eta izan zen iztu golpea. Osea, eragile de xente elkartu ginen, duela 2 urte, eta herritatik ere eskaera handia. Esan ez, egune dugu gure herrian, eta gero, beste 2 urte ibili ginen hor lanketa batzuk egiten, Foru Aldundia, Gipuzkoako Foru Aldundia orduan parte hartzea izan lantzen eta sustatzen, desente, eta azkeneko urte hontarako, baita ere, bultzatu zuen, gu 2 persona eukitzia, Euskal Herriko 8 herrietan, esperimentatzeko parte hartze hori, eta herritarrak parte hartuz nola egin herri ezitzaileak. Haiga esperimentatzen, 8 herritan, nahi baduzu gero gehiago itzen dezake hortaz, nik pauso emango nieke hauei, pixka bat, zeintzu gure oinarriak ez. Bai, bueno, ez, pixkat, Jose Marik esan da moan, hor elkartu zian, elkartu hasiera gaten 6 eragile elkartu zian, ez, eta gero poliki hori handitzen juntzan, eta gaur egun, pixkat, igual, 13 lehenengo jardunalixak eta gero 13 elkarte batu ginen, baina, bueno, aurten indian jardunalixen ostian, beste 4 batu diala Bertxozale elkartia, Urtsintxak Gipuzkoa, Harremanitz, eta Elgoibarko Izarra elkartiak. Orduan, lehengo 13 horri, gehitxu biajako beste 4. Eta, bueno, eta pixkat, ja zizanian dana forma hartzen, eta, bueno, hasi ginen pixkat marko teoriko bat osatzen, ez? Eta, bueno, bai da, oinarrin filosofia oinarritzen da 7 premisatan. Eta, bueno, ekarri du bideotxo bat, ikusteko, pixkat, bueno, 7 premisa horrek edo pixkat identifikauta sentitzen ga bidixo horrekin, da, bueno, ipiningou, minututxo bat da, así que... Eta gero ziko ga saltzen, bai? Beti berdin, ziko ga saltzen. Mira qué lindo que suena, qué bueno mi canto, mi ritmo, mi baile, pa' ti. Oye bien, pa' que tú lo goces así.
Mira muchacho, yo te digo, esto es así. Óyeme chico, mira bien, tócala así. Ajá. Mira qué lindo que suena, qué bueno mi canto, mi ritmo, mi baile para ti. Bueno, aipatzen ginoana, ez? Ez dakit bideo honen inguruan zehoz esateko, zehoz egikutu dutzuen. Bueno, guk honekin pixkati jonek esan da bena, ez? Identifikauta zentzituen nolabait, gure lehenko premisia dalako azken finean haurtzaroan kultura horren aitortzia, ez? Aurrak eurak gaitxasudun pertsona diela eta gaitxasun eta beraz erabakitzeko gaitxasuna dauken pertsona diela eta euren mundua behatzeko eta eraikitzeko azken finean jolasa bera dela, ez? Orduan aitortzia jolasa ikasteko tresna bezala eta ez ontxe arte irudikatu izen duen bezala, denbora pasa edo denbora galtzea bezala, baizik eta tresna bezala mundua eraikitzeko. Eta jolas hori izen deixela askia, ez ezitu edo ez mugatu azkenian, askatasun horretatik goiatzelako bai gure mugak zeintzuk dian jakitzen, eta hola gure mundua eraikitzen. Urrengo gure premisa izango zen benetako parte hartzia, ez? Askotan gauzak aurrendako antolatzen ditugu, baina ez era kontutan hartuta, ez? Hau da, guk antolatzen ditugu guk ikusten duguna, erendako aproposa diena, baina sekula, ez? Beraiek galdetze jako edo hartzen da kontutan eren iritzixea eta eren nahi hori benetan gauzak itxeko orduan. Pixkat, igual, parte hartze puntualetan bai, ez? Ekintza puntualetan hartzen da kontutan aurran hitza, baina guk parte hartze real bat bultzatzen dugu, eta parte hartze real hori ekintza puntual batetik harata junbia da, ez? Bai, pixkat, komunitatea eratzeko orduan, o jendartia eratzeko orduan aurren eta nerabien parte hartzea ezinbestekoa da, eta bai, aurren identitatea definitzerako orduan be, ez? Beraien parte hartzia reala izatia, bermatzen dugu, definitzia beraien identitatea modu zabalau baten, ez? Eta, hori da, zazpigarren. Eta azkenean gure keizkia bai hezkuntza eta aisialditik zetorren ez aisialdi hezitzaile bat bultzatzera goiatz, ez? Aisialdi hezitzaile hori balio batzutan eta oinarritxutakoa eta beti be pertsona autonomoak eta askiak bilakatzeko helburuakin. Eta gero aipatuko da maitek bai zora luzeko esperientzia, baina herri desberdinetan dabe ikusi izan duen bezala, eta egunerokotasunean ikusi izan duen bezala, izen bida tokian tokikoa, ez? Azkenian norberanetik sortuta edo bertakuan gandik sortutakoa bertakuentzat eta bertan ina izan deixen, bai aisialditza eta bai hezkuntza bera be. Euskalduna da, ez? Euskalduna dalako gure oinarrixa edo Euskalduna gazelako eta Euskara bere baitxan balioa dalako, ez? Balio hezitzaile eta inklusibo bat. Eta hemen da garrantzitsua aipatzia hizkuntza txikien alde egiten den oro hizkuntza guztien aldekoa dela, ez? Hau da, euskara hizkuntza txiki moduan hartzen bau eta bultzatzen bau hizkuntza txiki hori, horrek dakar gainontzeko hizkuntza guztiak, ez, onartzen dituzula eta horren aldekoa esala. Txikixak
bultzatuz, handixak berakin bat datorrelako, ez? Bai, eta balioen barruan, baitxa, anitza eta parekide izan dizela, ez? Azken finean, eskubide berdintxasun batetik eraikitzako herrixak nahi ditxulako, ez? Kontutan hartuta bai existitzen diela genero rol batzuk buelta emon bijaulak, existitzen diela beste rango batzuk, kasu honetan diruak eta markau izen dituanak, horredanei buelta emutera goiatzez, danok eskubide maila berdinean jarri eta hortik joango ga eraikitzen eta aipatu duna aurrabe zentruan jarrixaz eta berabe sujetu aktibo bezala ulertuaz. Gero ingurumen natural eta kulturala zainduz, ez? Hau da, azkenean gure ingurumena naturala zein kulturala ezagutzia, ez? Garrantzitsua da, emoten dau lehen zeukoun harreman hori naturakin edo herrixak edo irixak ero eta ondixa badien enean, ez? Naturarekiko harreman hori urrundu itzen da edo, eta garrantzitsua da berreskuratzia, ze horrek ekarri dau horren estresak eta holako hiperaktibitatea eta horrekin lotura dauka orduan. Importantia da berreskuratzia naturarekiko harremana eta gero inguru kulturala be ezautzia eta hortaz kontziente izatea be, ikusten uste du ezinbestekoa dela gure herrixa ezautzeko, azken finean. Bai, azkenian komunitatea eta auzolana bai da gauza bat Euskal Herrixan sortu izen dana, baina gutxinaka nolabait galtzen goiatzena, baina aipatu biherra dau guretako proiektu honetan herri hezitzaileak sortzerako orduan dano joan bigara alkarrekin, bai, erakunde publikoak eta baitxa herrigintzako eragileak berak, bai, azkenian eraldaketa baten alde goiatzelako, lan itxera goiatzelako, buelta ematera, erabat herrixetan funtzionatzeko moduai eta azkenian goiatzelako herriko sujetu horredanak edo aktibatzera bertakoa eraikitzeko. Bai, eta pixkat honedia, ez? Gure zazpi premisa horrek, edo elkartzen gaitxuen, edo gure filosofiakin bat, gure filosofian oinarri dian zazpi premisa honek honedia, eta behin lehen Jose Marik aipatu da moan, ez? Gipuzkoako Foru Aldundixa sartu zen, eta behin marko teoriko hori osatuta eta Gipuzkoako Aldundixakin hitzarmen bat sinatu zen, nun markauzian 3 lan hildo diferente. Alde batetik jardunaldixak, lehen Jose Marik ondo esan da moan, Tonutxe etorri zen 2013an, baina aurten egon dira beste jardunaldi batzuk, pixkat honekin lotuta, nun Finlandiako esperientziak ezautzeko aukeria eukikinuan, herri ezberdinetanko eskaeria edo herrixen zaretze bat osatzia zen beste lan hildo bat, eta hori be ezautu zen pixkat jardunaldi hortan, eta 3. lan hildua jardunaldi hortan aurkeztu zen agai, dia liburuzka sorta bat etara ginoan, pixkat hemen dare, kanpoan salgai dare, nahi gozue, dala pixkat gure oinarri horrek hartuta, teoria, beti lehen edurren esan da bena, teoria, baina nola praktikara eraman, ez? Liburuzka hortan dago gure oinarri horrek praktikara eraman da pixkat, ludoteka, udaleku, eta holako zereten, esparrutan. Hemen jardunaldiko argazki bat. Bai, azkenian, liburuzka horrek, Jonzuk esatzen horretxik, liburuzka horrek die, bai oinarri edo herri hezitzaileen talde hau osatzen duen eragile eta talde desberdinetatik sortutakoak, ez? Bai, teoria hortatik praktikara salto itxeko, baina guk kasu honetan gure lan taldean duzkun baliabide horrek erabilixaz. Orduan taldia hunditzen doian enean geru eta baliabide gehiago sortzuko itxu eta geru eta gehiago zabaltzeko aukera eukiku ikuspegi hau. Bai, azkenean lan taldia hainbeste eragileko osatuta, bakoitza bere esparruan eragiten da bena, erresagoa da, aniztasun gehiago dago eta bakoitzak bere aletxua jartzen dau, bere esparruko liburuzka bat sortzeko, edo izenburuak honedia, eneiz hasiko danak irakurtzen. Eta oin bada bigarren zera bat, lanian gabiz, bigarren liburuzka sorta bat etaratzeko. Eta gero, lehen aipatu duguna, herrien zaretze hori, oin 8 herri dare,
herri hezitzaile prozesu hortan sartutan, hemen ikusten dituzue, Gipuzkoa, Euskal Herri osoan, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa eta Benafarroan, eta lehen idoia baipatu dau, herrixetan herri hezitzaile martxan jartzeko edo proiektua martxan jartzeko ezinbestekoa da udala, herrigintza eta hezkuntzan zutabiak elkarrekin lanian egotia proiektua aurrera emateko, ez? Azken finean, herrixa bere osotasunean hartzen dalako, komunidade osua hartzen dalako kontutan, eta horren zera indartsu batzuk, ez? Ero zutabe indartsu batzu badia, bai hezkuntza, bai udala eta bai herrigintza, eta horrek elkarlanean jutia ezinbestekoa. Eta, bueno, gu bukatu du txapa, eta oin maite etorria Zoraluzeko esperientzia pixka kontatzera, zela bizi izan zebenerak. Bai, bueno, pixka niri egiteko jatana da, hau leku baten zela nahin dan, hau adibidea baino ez da, segero egiza herri bakoitzak bere prozesu eruan da bela, orduan, bueno, gukuria. Ez dakit Zoraluze badakizuen nundauan, baina, bueno, Gipuzkoa mendebaldian kokatzen gara, 4.000 biztanle inguruko herri txiki bat edo. Eta, hortxe zulotxo baten gauz. Eta, bueno, ni pixkate, prozesu guztionetan bai oinarrin bebai eta bai gure herriko prozesuan parte hartzen egon naiz, baina batez bego naiz Pilpilan Euskara Elkartetik eta hor, kukumixo edo aisialdi proiektuko bakide bezala edo, pixka kokatzeko. Eta, zela murgiltzen garan gu hemen, ez? 2013ko udaberri zen, hau azken finean da hori, urtaro zela loratzen garan, eta udaberri zen, joan ginen hango jardunaldi honetara, lehen Josemarik esan da bena, eta bertan, kide horre joan ginen, eta kide horren artean dau bata alkatia da, beste bat eskolako zuzendari, Euskara Elkarteko koordinatzaile, aisialdi taldeti beba gauz batzuk, eta, juntatze gara, hola, pixka nahi barik, esan izan ezer plane hau bat, eta ezer, antxe juntau ginen. Eta, bai ezagutu genduala, Tonutxi kontatzen zituen gauza asko, eta bestela be, Lorea Agirrek eta beste kide batzuk kontautakoak. Eta han emoziona bin ginen, eta esan gentan, hau gukin bio. Eta, heldu ginen herrira, eta poliki-poliki, bai bertan jasotakoak, gero txatxilipurdi be oso gertu gelitzen jakulako, lortu genduana izan zen, uda hortako udaleko irekizak edo, pizka saltza horretan mobitzen hastia. Ordura arte 4 paretan artean itzen gendu zen, kasi plantea bez, batzuetan segaitzi gendenan, eta pizkat honek bai eman zoskula bultzada gauza asko planteatzen hasteko eta beste modu batera itzeko. Eta 4 paretetatik urten, kalia berreskuratu jolaserako, eta pizka da horrezan diran premisa horren baitzan saiatzen behintzat. Gero udazkena heldu zen, eta justo urte hortan topa eguna ospatu zen gure herri zen, eta hor, bai Euskara Elkarte diferentiak, eta herri diferentetako kidea batu ginen, eta horrek emon zozkun aukera Baiarako Euskara Elkarteak elkarrekin lanian ipintzeko, eta pizkaten genduana bertan izan zen, kalera urten bebai, eta pizkat egun hortako aurren eta helduen dako eskaintza beste modu baten formula. Pizkat horre argazki baten ikusten dozuena, baina kaliak hartu, txoko batzuk berez jolaserako igual galduta darenak berreskuratu, eta hortik. Eta ero heldu zen negua, eta hor pizkate losorruan edo, hausnarrian sartu ginen, tartian hori jarraitzu genduan bai txatxilira asko gerturatzen eta euren gantin jasotzen, eta bai formakuntza, bilerak eta zelanez poteuak. Poteua hortan afizionagoa gara, eta egiza da, hortik amets asko sortu zirala, eta pizkat horrek emondabela geroko bide guztia. Horti bai, kokatu jarra dakau, 2011an gure herrizan martxan jartzen dela Alkarrekin Zoraluze eginez prozesu parte hartzaile bat, arlo diferentetan, eta hor pizka, arlo itzen da diagnostiko bat, herritarrekin batera, herritar helduekin, eta tartian hezkuntzakin behai, hor pizkat azten da olako zeo zer martxan. Eta iazko urtean ikusten da hezkuntzako arlo hortatik,
nahi dugula herrirako hezkuntza proiektu batein. Osa, ez eskola baterako ez dakinerako baizik, eta herri guztirako hezkuntza eta herritar danak elkarlanian eta harremanian ipiniko gaitsuana, eta nahi dugula danokin, hau da, ez bakarrik helduekin, aur eta gaztiekin, eta aniztasun hori kontutan hartuta, ez? Eta, pixkat hor hartzen gara, lehenengo pausuak emoten ja herri bezala edo. Eta pixkat urratxeri begira, hor bere izten dugu bi hildo, bat aixialdi talde bezala eraman duguna, kukumixon baitan, eta gero beste baia hezkuntza proiektuan. Eta horre kukumixon baitan, horrik ustez ez argazki batzuetan, trebakuntza eta formazio saio ugari, azken finean bakoitza leku batetik gentozelako eta jakintza batekin, baina bihar salako gure artean elkarbanatu eta bestien gandi be ikasi. Eta gero, saltorik haundizena edo egizade igual, udalekuen baitzan eman dugula, hori izan da gure esperimento gunia edo, esan geinke. Eta hor bai hasi garala, udalekuetako egundanak lehen danak goitzi bera programautan ematen genduan, eta horreri be, gau aldatin biharra dakau, eta beste zeo zelan hasi, eta hasi ginen, asanbladen bitxartez eta eurekin antolatzen egun horrek. Egun batzuk bai igual guk programa edo guk proposatu, baina beste batzuk papelian berez ezer gabe darena, gero eurekin batu eta eurekin pentsau eta erabaki. Eta hor dauz, irudi batzuetan ikusi zenkie, asanbladat kalian egote gara hori bekarri dagoenek, ja lau paretak aurten ez dugu zerabili, lotara joan ginen egunean lotarako, baina bestela ez ebez. Eta hitzen duguna da, herriko txoko diferentiak, pixkate aurretik begiratu, eta umieri proposatu ia zeinetan nahi duten euren txokoa edo txabolia montau, eta gero ja hortik goiaz mobitzen herri guztira. Horrek ekarri da bena da bebai, adin artian lehen dana adinka banatzen genduan, eta on ja txikitsuenak heldu sarrenekin, eta saltza hortan ibiltzen garala. Eta poliki-poliki itzen duguna da bebai, hor, kartela be urak eta joaten dira iragartzen herrixan zer dauan, eta lortu duguna da, joaten gara udaleku guztian zehar azkenengo eguna elkarrekin osatzen. Azkenengo eguna da egun guzti bat, ez da egoten ezer, eta pizkat kale kolore eguna ditzotxau, eta beste ere egun batzue badare antolatzeko, baina azkena pizkat holan ipin izan dugu martxan. Eta horra, piztina erraldoi bat, piztina eta txirrista erraldoi bat montau genduan, da, Eta gero horrek ekarri da bena da bebai, kalera urtetziak harremanetan ipintzia herri guztiakin, ez bakarrik gurasuekin lehen egote ginela hasieran da bukaeran, ekarri daue bai, dendara joan da kaja batzuk eskatuz etxabola bat egin bihou, edo han geratzen dela amama eta amama bedator gurekin jolastera, ez dakit, pizkat, bai ekarri da, beste aldaketa bat. Edo herriko baserritzetara joan eta batzuen dako dana berriza esan, eta guk bertan dakau, baina, Eta, pizkat hortik bai, esperimentu gunoa eta une oro ikasten gabizen leku bat. Eta gero, momentu berdinean, gazteleku baten behi biltzen gara, eta hor bai, berdin. Gaztiekin dana asanblada bitxartez, eurak antolatzaile lanetan ipiniez, bakarrik erabakitzen, baizik eta gero garatzen bebai, eta, pizkat hildo berdinean edo. Eta gero, ja pasauta Soraluzeko hezkuntza proiektura, horre hainbat fasetan indogu proiektu hau, bertan juntau gara pila bat eragile, bai hezkuntza arloan gabizena, baina gero herritarrak bebai, eta gizada igual lehengo bidar, ez? Mai edo brobil baten bueltan danok, eta hezkuntza hitz egiten, azkenean dana dala hezkuntza, eta danian dagoela. Eta hor pizkatin genduana izan zen, hasiera baten hasi ginean berdina, hasi ginen helduekin, da esan genduan, hau da nondakoa da, ja bagabiz, utzune batekin. Eta hor da nahin genduan, saio batzuk, metodologikoki azken diferente planta behar dalako, eta horre, aurrekin ingenduan saioko irudi batzuk, bertan galdetu zotxeun, hezkuntzaz galdetzia oso gauza saia zen. Orduan, zelan ikuste zuten Soraluze eta zelako Soraluze nahi zuten. Eta, pixka mapa baten, txintxetekin marka, nun ibiltzen ziren, zetan, zeinekin, eta, txintxeten ahitzen bakarrik ordu bete pasau genduan, eurak berba eta berba, baina berba, isildu barik, Eta kontau, eta pizkatein genduan hori, adin diferentiak eta juntau, eta gero, ibili ginen bebai ikusten Soraluze argazki batzuen bitartez, eta, esate zuten zer ez jakoen gustatzen, zer gustatzen jakoen, zelako parkiak daren, ze aspertuta daren parke horrekin, pila bat kontu.
Eta hori, badana posposik eta ia noiz ingo genduan urrengo bat. Eta gero ingenduan urrengo hastian edo lan gaztiekin bebai, beste saio bat, bueno, lehenengo aurren saio hori eskolatik bideratu genduan, eskolara joan ginen eta eskolako ordu batzuetan landu zen, eta hau gaztelekutik. Eta hemen berdina, bueno, honekin ja igual beste sakontasun eta metodologia batzuk erabilita, baina hori bai galdetu zotzeun hiri antolamenduaz, hezkuntzaz, ez dakit, inguruneaz, egin bat gain inguruan. Eta, bueno, pizkat hemen lehenengo fasea hau inostian, gero helduekin konpartidu zen hemengo guztia bebai, eta hortik etorri zen ja, bigarren fase bat izango zena, bueno, pizkat oin plan estrategikoa diseinatzea ikusten da, mendik 4 urtera begira edo lan, eta orduan ekainak 6an, pasadan udako ekainak 6an, ingenduan saioa danok batera, alkartu ginen herriko antzokizan, bai txikixak, 2 urteko gumiak, 5tekoak, nerabiak, helduak, danetik gendenan. Eta orduan egin genduan, bueno, bakoitzak bere txokora, pizkat hori ez, metodologietan eta egokitzeko, eta aurreta gaztiekin urten ginen kalera, eta egin genduan hezkuntza proiektuan ja zehaztuta zeuzkagun hainbat hildo, bazala hizkuntza edo herri identidadea edo ez dakizer, jolasan bitxarte zeurekin landu. Orduan goiazen, makulu batzuekin, gurpildun aulki batekin eta lekurik leku mobitzen, ikusteko bebai, pizkat ze zailtasun dakaun infrastruktura aldetik, eta gero, hainbat jolasen bitartez, ikusi gendan eurendako zora luze zerekin identifikatzen duten, edo ze hizkuntza daren zora luzen, eta hizkuntza horretako pertsona batzuekin berba, pizkat ariketa diferentiekin. Eta gero globo pila baten, bete zozkuen dana proposamenez, eta ametxez, pizkat globo horretan. Eta, esan lehikena da, herrizan erantzuna oso positiboa izan dela, jentia oso posik egon dela, hasieran harritzen zen, zelan galdetu dautza zuela hori umieri edo, zelan, baina gero benetan konturatzen zirania zenba gauza zeken esateko eta kontatzeko eta amesteko, jente asko isiltzen zen eta txalotzen zen bebai hori bera, ez? Eta kontutan hartu, igual zela baina arte falta zana. Egiza da erronka eta, zailtasunak baino erronkak dauzela bidian, batez be ohitura aldaketak ikusi doguz, eta ohiturak aurreta gaztiengan, baina batez be guregan, hori kostatzen dalako, benetan, bakoitzari bere botere hori ematia eta norberana pizkat, gutxitzia, ez dakiz zelan esan, botere harreman hori oreka bat emotia, ikuspegi kontua bebada, hasiera baten honen kontziente izan eta gero aldaketak egin. Eskatzen dago gure jarreretan, kontu askotan. Eta batez be, konfiantza. Ez dakit, nik hortan igarri dut, konfiantza guztia hola nein dala eta hola neingo dugula eta lortuko dugula herrio beba seguru eta herri ez hitzaia bat eta dana. Eta gero hori, pizkat rol aldaketa ez hitzaile ongan bebai, pizkat bide lagun izatera edo beste leku batera. Eta bidian ederrena, aukeraz beteta dagoela, egunero ikasten dugula pila bat, herri osasuntxo hau bat bai lortzen laguntzen da bela, moten aukeston gauzak, baina egiza poliki-poliki lortzen dela, eta batez be hori sentitzia bakoitzak bere ale hori ipinita elkarrekin gauza asko ingeinkela, eta sentitzia horren parte, ikusi dugu askoz gehiago gozatu dela udalekuetan, edo benetan ingo dugula hezkuntza proiektua, danon alia, nolabaitz bertan egonda, eta horrek ekartzen da bela bai zaintza bat. Ez dakit, eurak egin badute txabola bat, txabola hori zainduko dute ondo ez, hobeto. Ez dakit, beste, eta batez be posa. Eta gero etorkizunera begiratuta jarrita, egiza da zailtasun batzukin beto pau garala, tartean gobernu aldaketa eukidogulako herri zen, eta horrek hasieran, hemen egiza da udala zegoela oso implikauta, ikastetxea zegoen oso implikauta, herrigintza, isialdia, gurasoak danak, baina bapatian udalan kontu hori kolokan edo zekigun oso ondo jarraitzea nahi zuten proiektuakin edo ez. Baina ez dutxeu, ez da duki aukera hundirik ikusi dute bere indarra daukala honek, orduan jarraitzuko dutela bai edo bai, ikasi harko dute pila bat bai, filosofia honen baitzan eta, baina printzipioz posik horrekin eta eurak bai. Eta bain gauz ja tokatzen jaku fase praktikora edo ez, baina arte hausnartzen, eta galdetzen eta iritzi horrek biltzen, eta onja da, oin guazen honek martxan ipintzera, hezkuntza proiektu hortatik be pausuak emotera, eta pixkat hor gare.
Eta bueno, horrezak ikusten da zuen, irakurtzen da. Globo horretako ametsak eta bildu gendu zenean, ume batek jarri zaskun, umeek ideia honak dauzkagu galdetu guri ere. Eta hori, guk honekin jarraitzen dugula, eta hori, erronkarik erronka, baina aurrera joango gara seguru. Eta hori xe. Ez dizuet lehen komentau, baina eingo deguna da pixkat proposamen guztiak aurkeztu, eta behin bukatzen deunen galderantzako epe bat utzi, osake, egongo gora eta bera, hasi que pazientzia pixkat. Gogoratzen dizuet, pixkat oinarrik ez dakite Jonek esandakoa ondo gogoratzen dezuen, baina oso liburuxka onak dira, feminismoaz hitz egiten dute, parkeak bizitzeko modu berriak, tentuz eta maitasun pilo batez egindako liburuak. Orduan, kanpoan da dira, beste materia batzukin ere bai, baina interesgarriak oso. Tarte hori eginda, bai, bale. Gero puztuko da, ez da? Oain bi ekimen proposatuko ditugu, bata da bizitoki eskolari alternatiba, eta bestea da zingira eskolari alternatiba ere bai. Eta horretarako hemen Gorka Torre daukagu bizitokitik, eta bere eskubian Aitziber Esnaola Arribillaga, bera zingiran gurasoa da, eta Igone Gereka Mendizabal bera gurasoa eta bide laguna ere bai. Orduan, Gorka Torrerekin hasiko gara, eta bi hitz besterik ez. Berak esan bezala, edo komentatu zidan bezala, espazio kolektibo bat da, non funtsezkoak zeizkien baloren arabera, jendarte proiektu eder bat eraikitzen eta bizitzen duten. Orduan, ongi etorri Gorka, ongi etorri Igone, eta Aitziber ere. Orduan, demora gutxi badugu, horren zaila izango da, eta mamira joaitea tarte horretan, saiatuko naiz gure esperientziaren berri ideia nagusiak hemen azaltzen, eta gero agian tarte batukanen dugu pixkate eztabaidatzeko edo. Orduan, laburpenaren laburpena egin beharko dut. Gure abiapundua eta ikuspegi orokor bat da. Hau da, hezkuntzaren problematika, gure ustez kokatu behar dugu problematika orokorrago batean, eta da jendarte, gizarte problematika batean. Eta ezin dugula, gure ustez, ez dela egokiena halako bereizketa batzu egitea, eta hezkuntzaz eta gogoetatzea kontutan hartu gabe beste hainbat eta faktore ez. Abiapundua guretzat da krisi sakon batean bizi garela. Oso sakona, zera soziala, kulturala, politikoa, ekologikoa, psikologikoa, eta errealitate hori behar dugula parean begiratu. Eta benetan lehenik eta behin behar dugula ukan proiektu orokor eraldatzaile bat edo pikutaragoa zela. Argi eta garbi, zera irriarekin hauan, baina egoera dela katastrofikoa. Arlo guzietan katastrofikoa dela eta gure buruari gezurrik ez diogula erran behar. Zenbat lagun ditugun gure inguruan depresioak iten dituztenak, edo eri direnak, edo ikusten ditugun kaosak, gerlak eta bar. Problematika orokorra behar dugu kontutan hartu eta hezkuntza beharko dugu horren baitan kokatu. Bestenez, ari gara azken finean arlo batean gauzak egin nahian, baina kontutan hartu gabe arlo horretan kanpoko
eta gertakari pila batek eragina badutela, eta orduan ez ditugu aterabide egokiak atsemaiten gure ustez, partzialki ikusten bali maitugu gauzak. Orduan, hori lehen ideia bat. Oso fite joan barko naiz, eta koitut olako ideia batzu. Gure bizitokik baitu 6 urteko ibilbidea badu, 6 urte ari garela gogoeta teoriko bat eramaiten, eta orain duela 3 urte eta piku, praktikara eramaten ari garela gogoeta horiek, Nafarroako baserri batean, Behauze herrian, Dona Paule ondoan, eta gaude kolektibo bat, 20 bat lagunekoa, adin guzietakoak, ez dugu bereizketarik egiten aur eta helduen artean, erdiak dira aurrak, erdiak helduak, eta bertan, edurnek zion bezala, pixkat jendarte proiektu bat gauzatzen ari gara. Bere, orokortasunean hau da, gure ustez, biziak unkitzen dituen arlo guziak kontutan hartzen dituenak, politikoa, ekonomikoa, kulturala, soziala eta bar. Orduan, gogoeta luze bat eraman dugu, 3 hitzetan labur biltzeko, hasi gara, amesten dugun ikastola kontzeptu bat asmatzetik, eskola alternatibo baten eta proiektua magaztetik, eskolari alternatiba kontzepturat iristeko. Hau da, gure gogoetan aztertu eta landu ditugu eskola alternatibo edo pedagogia alternatibo ezautzen dituzuen eredu klasiko guziak, Montessori, Steiner, Frene, eskola libertarioak, Pestalozzi eskolak, Mario, Rebecca Wild, eta eredu guzi horiek eta aztertu ditugu, eta horrekin batera ikuspegi oroko horretatik eraman ditugu hainbat gogoeta arlo antropologikoan adibidez, soziologikoan, filosofikoan, eta horrek guziak gure gogoeta elikatu du eta eraman gaitu kontzeptu horretarat, azken finean, hezkuntza gauzatzeko molde interesgarriena gure ustez dela hezkuntza ez izaitea jarduera separatu bat. Hau da, jarduera separatu bat bilakatzen da ni guraso bezala, nire aurraren hezkuntzaren edo heziketaren parte handi bat beste norbaiten esku uzten dudan bitartean. Eta profesional baten esku, instituzio baten esku, eta hemen hitz egiten du 15 urte ikastolan erakasle den norbait, hortan daramana, eta 4 urte exzedentzia hartzen ari naiz, baina autokritika oso sakon bat egiten dut, nire orain arteko ibilbideari buruz, eta barnetik ongi ezagutzen dut, eta hezkuntzaren problematika, eta uste dut benetan, zentzugabekeria handian eta egin daitekenarekiko pobrezia handi batean gaudela eskolaren kontzeptuaren barnean. Eta zinez heziketa hezkuntza oso interesgarri bilakatzen dela azken finean eskolaren kontzeptu hori gainitzen dugularik. Orduan, ni ikastolan hainbat eraldaketa barnetik saiatzen izan naiz eta baina beti pareten barnean, hormen barnean ari gara gogoetatzen. Inoiz main gainean nik ez dut gogoetatu eskolan, lankideekin, gurasoekin, zergatik eskola. Nok sortu du eskola? Zein interesekin sortu du eskola? Eta hasten garailerik hortik gogoetatzen uste dut, eta zinez ikuspegia zabaltzen da, eta hasten gira ikusten gauza oso interesgarri batzu. Eta hasten girelarik bihotzarekin hitz egiten, guk bizi honetan zer nahi dugu transmititu aurrei? Zer nahi dugu bizi aurrekin? Eta ja antziz, dauden instituzioak, programa ofizialak, gure ohitura, gure hezkuntza ohiturak, eta hasigu gogoetatzen bihotzarekin. Zer da funtsezkoa bizi honetan? Bizi nahi duguna eta transmititu nahi duguna aurrei. Horren uste dut behar dela haustura sakon bat egin, ditugun ohiturekin eta ditugun pentsatzeko moldeekin. Eta taburi gabe, beldurri gabe, eta errespetuan egiten ari garen guztiarekin, baina ikuspegi autokritiko sakon batekin. Nik nire gurasoekiko kriston errespetua dut, dena eman dute ikastolak eraikitzeko, gu hortan jardun dugu ere urteetan eta urteetan, erakasle bezala nago, baina laguntzaile bezala lan pila bat egin dugu bertan ere bai, baina beldurri gabe autokritika sakona egiteko gai izan behar gara. Eta uste dut, denen onerako izango dela, eta guk hildo horretatik, hasi gara gauza guretzat oso interesgarri batzu eta ikasten eta bizitzen. Orduan, etapak eta laster oso aintzina pasatuz eta labur bilduz. Hezkuntza ez jarduera separatu bat izaitea, egan edu guretzat funtsezkoa dela hezkuntza biziari lotzea, benetan biziari lotzea. Hau da, haur bat uzten dudalarik
nire esku ez den egitura batean, edo beste jende batzuen esku edo, ja separatua da, bertan jasoko duena, separatua da nik guraso bezala edo heldu bezala bizitzen dudanaren gandik ordu guzi horietan. Bai? Eta hori guretzat historikoki ez da bat ere fenomeno natural bat. Hori da, zera egoera ekonomiko eta politikoak sortu duen egoera bat. Eskola bat inoiz ez da sortu komunitate pazifiko, berdintasunean bizitzen den komunitate autonomo baten gandik. Zoazte gaur egun oraindik gutxi batzu gelditzen dira munduan zeharolako komunitateak, inoiz ez zaie bururatu eskola bat sortzea. Hau da, hezkuntza benetan beste molde bat ezen baten da toki horietan, eta zinez interesgarria da aztertzea nola ematen den toki horietan. Ikasiko dugu gauza pila bat. Ekarri ditut, liburu zomaitzu gero ikusi nahi balen dituzue, guk hildo horretatik asko elikatu gara ere bai, bada ikuspegi antropologikoa, pixkat aztertua dena liburu batzuetan, eta benetan gauza oso interesgarri batzu eta ikusiko ditugu. Hau da, hezkuntza ez bali bada separatua, egan nahi du, azken finean, helduen komunitateak, eta ez gurasoek bakarrik, eta ez instituzio batek, helduen komunitate batek bere esku hartzen duela osotasunean hauen hezkuntza. Ez duela delegatzen. Bada Valentzialdean eta lagun talde batek duela urte batzu hori laburtu zuen esaldi labur batetan, no delegamos la instrucción de nuestras hijas ni a convencionales ni a alternativos. No delegamos. Gu haurek gure esku hartzen dugu eta praktikara teramaiten dugu. Orduan, horrek zer dakar? Guk pasaitugu urteak pedagogia hitz egiten, zein diren molde egokienak eta horrek ikas dezaten, teknika ezberdinak, Montessori material guzia, nahi duzuen guzia, klasiko guzia aztertu dugu. Afera da, komunitate batek, heldu komunitate batek erabakitzen baldin badu bere gain edo bere eskuratzea haurren hezkuntza eta ez delagatzea, gogo eta beharko du zentratu bere gain. Heldu bezala, guk zer bizi nahi dugu eta bizi nahi dugun hori transmitituko diegu aurrei. Ze balore bizi nahi ditugu. Hasieran edurnek aipatu duena, pixkat bizitokin saiatzen garena gauzatzen. Guk heldu bezala, ze ingurumen azken finean sortu nahi dugu, ze balore bizi nahi dugu, arlo guzietan, politikoan, kulturalean, ekonomikoan, eta balore horiek guk praktikarat eraman behar ditugu. Eta guk praktikarat eramanez, aurrekin batera, hemen ez dugu adin separaziorik egiten, giza talde batean gara nun adin guzietako jendea elkar bizitzean gaude. Guk heldu bezala, zera, eramaten bali maitugu praktikarat guretzat funtsezkoak diren balore horiek ez kezkatu ikasketa prozesuaz. Gauza natural bat da, beti eta gertatu den bezala. Imitazioz aur batek komunitateko kide izan nahi du. Orduan bere inguruan dituen, maite dituen pertsonak egiten dutenaren hildotik gauzak egin nahi ditu, interesa badu, interes mugagabea. Ni naturzientzietako erakaslean naiz ikastolan. Pasatzen ditut orduak eta orduak, ez frantsesezkoen nazionalitik datorren programa bat, aurrei eta transmititzeko aleginak egiten, hori eskatzen didatelako gurasoak eta instituzioak hori eskatzen didalako. Erakasle guai bat balin banaiz, ingo ditu nire moldera, gauza hobeak, eta aurren interesa gehiago pizteko, eta baina noroak, hori ez da hori problematika, zeren hori egan nahi du, tokatzen zaio eta aur bati erakasle guai bat, hobeto pasako du, eta baina behar bat zaio tokatzen, eta horren izogatzen da. Horrekin ez dugu konpondu problematika. Ez da molde hobeago edo txarrago batean pasatzea eta gai batzu aurrei. Problematika da, nok definitzen duen aurrei transmititzen nahi dioguna, eta lotua ote da hori bizipen bati, praktika bati. Nik naturzientziak aurre erakasten dizkiet, baina programatik datorren eta zerbaitetan oinarrituz. Eta ikusten dut emankortasun nahiko eskasa duela. Batzuek, interesa piztuko zaie eta gauzak gogoan atxikiko dituzte eta Baina aldiz, ni bizitoki batean, kolektibokin ere lagunekin, definitu dugularik gure balore ekonomiko garrantzitsu bat dela auto-elikatzea, zera autoprodukzioa gu haurek gure buruak ein batean elikatu alizateko kapitalismoaren, merkatuaren menpe izan gabe. Hori balore funtsezkoa dugu bizitokin. Hau da, baratze kolektibo bat ingo dugu, guretzat funtsezkoa da azien zikloa berreskuratzea, ez izaitea multinazionalen menpe eta gure aziak eta jaten ditugun landareak adibidez eskuratu alizateko, gu haurek gure aziak ukaitea, jakitea hori ereiten, jakiteak eta landareak
garatzen uzten hasia berreskuratzeko eta autonomia maila bat ukaiteko elikadura mailan. Ba hori praktikara teraman kolektiboki, sobera kezkatu gabe aurretaz, praktikara teraman hori kolektiboki eta egingo ditugu baratze ederrak, maite ditugulako, eta zentzua emaiten jogulako eta jarduera hori, izango da aurrentzat mila eta mila gauza ikasteko parada. Eta bere ekimenetik hasiko da zuri aitzurra kentzen, eta zuri lan tresna kentzen, eta gure eta lan nagusia izango da pazientzia ukaitea. Zeren askatasunean eta ekimena aurrari emaiten zaiolari, aurra da aspergarria. Hainbeste galdera baditu, hainbeste gauza jakin nahi ditu, etengabe zure lan tresna kentzen dizkizu, galderak pausatzen dizkizu, eta bar, eta bar, eta bar. Horren guk inbehar duguna da, aurrari eskaini zentzuz betea den ingurumen bat. Zentzuz betea dena. Eta guk heldu bezala, kolektiboki definitu ditugun, garrantzitsuak zaizkigun, balore batzu, bizitzea, hori eskaintzea ingurumen bezala aur bati, eta bere ikasketa prozesua amaigabea izango da. Eskolak eina handi batean aurraren jakimena hiltzen du. Zeren ekimena alde batetik kentzen dio, eta proposatzen zainaren zentzua ez da oso sakona. Ez da oso sakona, zergatik eina handi batean eskapatzen zaigulako eskutik egiten dugunaren zentzua. Ez dugu guk kolektiboki erabaki zer nahi dugun eta bizi eta horri transmititu. Hortik hasten garelarik gauzak zentzuz betetzen ditugu. Beste adibide txiki bat, 10.000 ematen dituzke, dantza adibidez, dantzaren adibidea. Ni ikastolan nintzelarik, belarriak tiraka eta ostikoka erakatsi ziguten dantzatzen, zergatik zeren gu ikastolako lehen belaunaldia ginen, eta jauziak desagertzen ari ziren Ipar Euskal Herrian, eta hor ziren betielu eta holako historiko batzu, beraiek absolutuki guri transmititu behar zuten desagertzera zioan zerbait. Kontua da, ni nire ingurumen sozial urbilean, nire gurasoen inguruan eta dantzak etzuela olako etzen alako praktikarik ez. Horren, ze zentzu zuen niretzat dantza ikastea. Ni nahi honen lagunekin futbolera da jostatzera joitea, zera baloi batekin eta eta aspertzen gintuzten beraien dantza klaseekin, eta zeragin ziguten gogotua dantzarekiko, eta hainbat urte dantzak ez dugu kasuik egin dantzari. Bizitokirentzat, hasierarik gogoetatzen, dantza arloan zerbait transmititu behar diegu bizi honetan aurrei. Bai balimada erantzuna, horren dantza guk praktikatu beharko dugu. Eta guretzat zentzua ukan beharko du dantza egitea. Horren hasi gira berriz dantza aztertzen. Euskal Herriaren itzulia egin dugu, erri observatu ditugu dantzak hitz egin dugu, jendearekin eta bar liburu pila bat irakurri ditugu, eta euskal dantza jantzia zentzuz bete dugu. Gauza hainitz, zakarrontzira. Gaur egun praktikatzen diren dantzetan espektakularizazioa eta gauza pila bat hitzitan ginuke, guk hori zakarrontzira. Baina euskal dantzan beste gauza interesgarri pila batera atseman ditugu. Gu hasiara praktikatzen guretzat heldu bezala zinez interesatzen zaigulako dantza praktikatzea. Kezkatu gabe horretaz. Baina minutu bat hasita gu dantzatzen aurrek inguruan parte hartzea eskatu dute. Zergatik ikusten dutelako hori dela gauza bat pasatzen. Haien gurasoek, lagunek eta dantza egiten dute, gogoz egiten dute dantza, hori dira zerbait bizitzen guraso horiek. Eta nik nahi dut ere sartu, zeren nik komunitateko kide izan nahi dut hor bezala, eta ikusten dut hemen komunitatean nolazbait, komunitateari nortasuna emaiten dion zerbait garrantzitsua dela dantza. Adibide horrek balio dut denentzat irakurketa, kalkulua, nahi dituzuen eta ikasketa jakitate guzientzat. Zentzuz bete behar ditugu, eta hortan uste dut behar dugula egin, eta ahalegin handi bat, zera definitzea kolektiboki, azken finean, ze bizi proiektu nahi dugun, ze jendarte, ze gizarte proiektu nahi dugun, eta espazio kolektiboak sortu behar ditugu, bizitoki da esperientzia sume hori saiatzen dena, eta gero eta gehiago sare bezala ari garena funtzionatzen, espazio kolektibo batzu, eta behar ditugu eraiki, non praktikara teramaiten dugun bizi proiektu bat. Eta hezkuntza hori lotua izango da. Zartzen garen, baina dituzki mila gauza erraitiko lehen di, baina igual, Aitziber eta Igone, pixkat zingira zitzengo gaituzue. Ni bihitz zingiran ingurun, 2012ko udaberrian ekindako hausnarketa talde batetik sorturiko proiektua da. Kimabe Hazkuntza Autonoma garatzeko elkartea da, eta elkarte honen baitan burutzen du bere jarduna. Eta, beraiek esplikatuko dituzte pixka gehiago. Eta gure espaldiko lagunak.
pixkat zingira kokatzeko, esatea, ingo deun behar dugu gero ordenagailua pixkat bizatitxotan bezala ingo dugu, ez? Batetikan zentzu arlo teorikoan bezala mugituko ga, eta gero bai ingo deula, zingiran egun bat zer izan daiteken adierazteko bakarritugu bertako argazkiak, eta orduan bai gonek momentu hortan da bilon arten, batez ere behak itzen gogu, baina, arro zingiran ematen den egun baten inguruan, parte fotografikoak arri dugu baita ere. Esatea zingira, esan du Edurnek, berez kima bedao, elkarte badao bere baitan, zentzurtan ez da eskola homologatu bat inundik inoa, eta bai dala elkartu ginen 2012ko udaberrian hasi ginen horre elkartzen, batez ere gure seme-alaben heziketa ez edozkuntzaz arduraz, modu konstientean jardu nahi genuen famili talde bat, ez? Hausnarketak hasi zian, baina hor momentu konkretu baten eman zan gertakari konkretu bat, zala aiako handatza eskola txikia itxin behar zutela, eta eskola txiki horren itxiera horrek bultzatu zu momentu konkretu baten famili batzun bultzadakin abian jarri nahi zutela, esatu zen, momentu erabili ezagun gertakari konkretu hau guk gurea sortzeko bezala, ez? Eta hor 2012ko iraien hasi zan zingira bere ibilbidea. Momentu hontan laugarren ikasturtean egongo ginateke, bai? Esatea lehenengo momentutik izan zala, pixkat hezkuntzaz konstienteki arduratzeaz gain, gune euskalduna sortzea zen lehenengo oinarritako bat, ez? Esan behartzun, oinarri bat izan da, eztabaidak eman dituna bere baitan barnean batez ere, komunitate euskaldun bat, euskeraz biziko zen gune bat sortzea. Gorkak aipatu ditu mundu mailan dauden milaka ez, baina bai ez dakitzen bat adibide, eta guk horrekin bai elikatu gehala, bai ikasi degula, irakurri degula, masiatu degula zentzu hortan, baina gu beti zingira eta esaten deguna da, zingira tokian tokiko, leku konkretu horretako proiektutxo badala. Lokala dala, eta zingira daukan izaera lehenengo egunetik hasita eta gaur egun daukana aldatzen junda, eta horren oinarri da, ibilbide horretan emandian aldaketa guztiak emandiala bertan gauden kideok osatzen degulako zingira. Kideen aldetik aldaketa neondian bezala, bai guraso aurreta aldaketak emandian bezala, zingira behar bai ibilbide bat iten nahi dela. Esaten dugu, dala proiektu bat ezin dena errepikatu beste leku baten, egin daiteke beste lekutxo baten, elikatu geha gorkatazte bai, beste momentu konkretu bat, baina berai duten proiektua da momentu horretan osatzen duten pertsona horien baitan egiten den gauza bat, ez? Problematikak askotan koinzidituko dute, ez? Esatea pixkat hor zentzu horretan pertsonek egiten dutela proiektu hori, ez? Pixkat oinarri bezala bai ohiko hezkuntzatikan, ohiko hezkuntza ofizialakin bai bi gauzatxo bezala markatzen ditugu, abia puntu bezala. Batetikan daun ohiko hezkuntzako tendentzi orokor gisa, nola estimuloak kanpotik datozen, kanpotik barruraka dirala, zentzu baten, eta gu bai hor zingiran gaudenok sinisten duguna da, badu Maturana badu esaldi bat, todo organismo se hace a sí mismo, ez? Eta nola gu gizaki pertsona bezala, azken finen garatzeke ditugun makina bat arlo ditugu jaiotzen gehan momentutik garatzen juten gehanak, eta gu bai sinisten dugula aurra jaiotzen denetik hilarteko hortan inguruneakin elkarrera ginean sortzen du, azten dijoala, ez? Eta dijoala garatzen, baina hori barrutikan kanpora egiten duen garapen badala, ez dala kanpotikan barrura inposatu, eragin daitekeen gauza. Zentzu hortan, estimuluak eta interes guztiak, gorkak ipatu ditu bezala bai, datoz bere baitan daude, eta hoiei askatasuna eta hoien bide ematea dela zentzu baten zingiran helburutako bat. Eta batez ere onartzea, pertsona bakoitza bakarra dela. Ez daudela bi pertsona berdin mundu honetan, ez? Eta bakantasun hori aurrak normalean eta gazteak espontaneoki adierazten du, ez? Orduan helburutako bat bada zingirakoa zentzu hortan,
sortzea espazio bat izango dana, bai segurua izango dana, eta segurua esaten dugunean da segurua batez ere emozionalki eta batez ere fisikoki, bi arlo horietan kokatzen dugu segurtasuna. Segurtasun hori mandadin zaindu behar dira 1000 arlo, bai behaien intimitatea eta gurea noski, bertan dauden helduenak eta ere bai. Bueno, astu zaita ziren. Bueno, pixka kokatzeko, aigeanen zingira eta zitzaiten momentu honetan 40 pertsona ingurutaz hitz egiten aigeala. Diala 13 familia eta familia horietan daudela momentu honetan zingira dikoazela egunerokotasunean 16 haur, hori da, astu zait kokatzea. Aigeanen hitz egiten komunitateataz zertaz aigean, bai. Bueno, hainitzen espazio seguruataz eta hori, pixkat hizkuntza zaintzea, intimitatea, emozio guztiak onartzea. Helburua da, hango ez aur ez heldurik, ez da dila alerta egoeran egon. Alerta egoeran gauden momentutikan gu ez gaude garapeneako. Ez gu heldu bezala, ez bertan dauden aurrak ere ez. Eta pixka kokatzea baita ere, alertan ez dagoenean eta aurrak kokatzen dela garapenerako prest, eta nola berak egiten duen ikasketa, funtsesko, oinarrizkoa dela aurrak badula grina ikasteko, aztertzeko, esperimentatzeko horiek, oinarrizkoa bereak ditu, ez? Eta zentzu hortan lorpenak, berak lorpen bat egiten duena, plazerra sentitzen du, plazer horretatik harremantzen da, lehenago sentitu duen plazer batekin, beste emozio batekin, denba guztian, David, zurrunbilo horretan bueltaka, eta hor kokatzen dugu azkenen, ematen dela benetan aurraren ikasketa izango genukena esanguratsua deitzen den hori, ez? Eta pixka kokatzeko zingiran guk eskua erabiltzen dugu askota, da 5 oinarri bezala. Baditugu baloreak, beste proiektutan daudena bezala, hitz-potolo edanak, zerrendatuta daude, baina ez ditugu inoiz botatzen, ze horiek bai diala gero eguneroko praktikan zein berdianak, ez? Praktikan jarri eta batez ere aldaketa gu geuk, Gorkak asko sobeto adiazun bezala, geuk heldu bezala aldaketak emate ditugu neinen, horiek naturalki eta hortan enperratu gabe, ematen dian aldaketa dira gure aurrengan, ez? Azkenen da gu gure gauzen ardura dunein eta aurrak askatu ditzagun eta egon bitez behien garapenean zentratuta, ez? Horrek kokatzen ditugu batetikan aurra beha, lehenengo izan aurra dela protagonista, beha dela kide aktiboa, konfiantza osoa dakau beak inguruneakin harremanetan ikasketa prozesu oso bat egingo dula, beretzako ezinbesteko adian gauzak garatuko ditula, bere interesetatik abiatuko dela, emozioak bizi-bizian eukiko ditula, eta azkenean helduaren lekutik izango litzateke hori errespetatzea eta hori zaintzea, ez? Eta bai esaten dugu, bigarren zuta bezala jolasataz jardutegea, baina bai jolasai gehitzen digula zentzu hortan ikustea jolas hori espontaneoa da momentutik, baina espontaneitatean asko enfatizatze dugu, eta libra da momentutikan hor ematen da ikasketa hondiena. Zentzu hortan adibidez, askotan jolas ez dugu tresna gisa ulertzen, gauza batzuk ikasteko, baizik eta jolasa da ente natural bat aurrak propioa duena. Ez dugu jolasten hau ikasteko, baizik eta badakigu jolasten dula eta hor egiten dula prozesu guztia. Eta ikaskota hori maila gorenean dago, jolas hori espontaneoa denean. Eta batez ere da helduen gandik gidatua ez denean, eta interferentzirik ematen ez denean. Gero bestetikan bertako hirugarrena izango litzateke, ze garrantzitsua dan gure kasua mentzat espazioak prestatzea, egokituta egotea, eta espazio hortan ematen da edian nola konexioak egiten ditun lehenagoko ezagutzekin eta berriro esperientzi berria bizitzeitun, eta espazioan noski aurraren beharretara egokituta egotea, ez? Gero bestetikan baita ere da bidelagunen jarrera. Baita ere bidelaguna esaten dugunen eta baita ere helduaren azte. Bai ulertzen dugula ezin dula izan burbuia bat zingira. Zingiran gure seme-alabak zingiran dauden momentuetan eta eguneroko bizitzan, eguneroko egin beharretan dauden momentutan hor koherentzi bat
egon behar duela, bestela bai funtzionatuko lukela zingirak leku aislatu bat bezala, ez? Eta hor, helduan jarrerak gu guraso bezala, edo kasuan arabera bidelagun bezala ere bai, zein jarrera izan beharko genituzken, bai? Ez interferitza zentzu hortan, espazioa zaintzea, aurra, erosotasun horretan sentitzea, ez? Eta bestetikan, bai finkatzen dutela, bai zingirako egunerokoa dela, bertan dauden, segurtasun hori bermatzeko dauden elkarbizitza arauak eta mugak, ez? Eta 5 zutabeiekin egiten dugu eguneroko zingira bat. Eta bai ekarri ditugula argazkiak, eta gero, hau zer da pasatzeko gero... Ekarri ditugu argazkiak, azkenen pixka zingira ikusteko, non da hon kokatuta eta hori dana, ez dela nik ere esan, astu intzaitzela. Zer? Kokatuta dut. Eta gero eguneroko baten gutxi gora berako argazki bat. Bueno, hau da zingira kanpoa, da kanpin bat, eta kokatuta da Aiako Parke Naturalan onduan, inguru egia esan nahiko aberatza dakau. Eta, hemen azken finean segertatzean, niretzako gauza bat oso garrantzitsua. Aurrak libre diala bustitzeko, hankautzik ibiltzeko, sentitzeko, behaien gorputza ezagutzeko. Hemen 2 leku daude, ez? Adibidez, hemen dakau zelaitxo hau, eta dakau ondartegia, dakau zugaitza, eta hemen dakau aterpe bat, behar duenean jolasteko, edo... Eta hemen, kanpoan, asko jolastegia txikiena gehiena, 3 urtetatik 6 urtea, dana jolastegia, baina urakin esperimentatzeu, badaleku bat librea, guretzako azken finean, kanpoan eotia, jolasten, xamorruak ezagutzen, edo barruan irakurtzen, guk importantze berdina emateu. Ez diogu ematen, segun zeiten nahi dian, guk ez dugu baloratzen hori. Eta hori garbi ikustea, eguneroko martxan, ez? Hemen haidia jolasten, jolaseta, eta adin guztitako aurra daude, 3 urteteatik 11 urtea, naiz eta 2 leku desberdinetan zailkatuta egon, gauza asko konpartitze deu, 11etakoa eta jolasak, ez? Hemen, 7 urtetik aurrea guretzako oso importantia dan gauza bada, aur bakoitzan interesa zaintzia. Baina ez bakarrikan zingiran, ez? Hau azken finean etxera eramatea eta familiak honen jarraipena jarraitu behar du, ez? Gorkak adibidez esatezunean dana bat izan berdula azken finean, hemen ere naiz da zingira jun eta leku aparte bat izan eta gurasoak lanea jun, jarraipena asko zaintzea, ez? Aur bakoitzak dakan interesa, etxian ere gurasoak ezagutzia eta azken finean behaien bidelagunak ere izaten jarraitzeko, ez? Behaiekin dauden ordutan. Hemen, Oianek adibidez, Oianeko 8 urte inberditu eta bere interes handienetako bat izan dira, dinosauruak, ez? Eta dinosauruakin ikasi du irakurtzen, ikasi du idazten, ikasi ditu numeruak, jolasten ikasi ditu, eta edo eosein kromo erostea jutezanian ere, azken finean, Oianek nola ezagutu ditu numeruak, Oianek nik uste inoiz ez dula idatzi batetik egunea inoiz, ikasi du kartakin, karta batzuk bilatu genituen dinosauruanak behai gustatzen zitzaizkionak, eta han, gertezan zenba pixatzeuen, ze luzera dakaen, orduan, azkenian gerra itezuen, dinosaurio honek pixatzezun tonelada bat, ez? Eta hor pixkat ezagutzen junda, liburutan ikastegian gauza guztiak, ez? Hemen, aigeiten interes personala, ez? Aur batek daka eramatia bere musika instrumentua, biolina, edo daka kanpoa jutia korrikaitea, edo jakin nahi badu, adibidez, kaso honetan ere oian nahi dela bilatzen dinosauruak zelekutan bizizian, azkenian dana bat iten nahi da, ez? Bere ikasketa azkenian dijoa, bere interesakin. Zergatik? Goze dalako jakiteko, ez?
nun bizidian dinosauruak, eta hemen aur bakoitzan interesa zabaldu itea. Oso interesa handia danean eta adibidez, oian juntzan laguntxo danai, gelako laguntxo danai izatea, abertzen pixatze zuen. Tordan nintzuen, dinosauruak zenba pixatze zuen, gehiena pixatze zuenetikan, eskalan jarri zuen, gutxi hiena pixatze. Eta tarte horretan, aurran pixua eta bide lagunan ere jarrin genuen, ez? Eta adibidez kaso honetan, oianek ere, musika oain hartetzun izan gustoko, eta justu lagun batek, musika irakurtzeko eramatezun, zingirara, eta beak harritut esaten, musika irakurtzia dago? Ez, azken fina kutsatu iteia, behaien artean. Bueno, hemen maix eta izea daude bakoitza bere instrumentua ekarri, eta jotzen, ez? Haure da, interes personala. Haidia hemen danetik dago, batzuk ipuiak irakurtzen, beste batzuk musika iten, baina zaintze deu bakoitza bere interesa izatea. Aurrenengo orduan, gero ja, azkenean taldetan ere lanak eta iteituzte. Aurrekoa pasa. Hemen haidia, gizagorputza ezagutzen haidia, eta, Aitziberrek ekarrizun oilasko bat, eta ingenuen oilaskoa iriki, hemen erdilan dago, igual ez da ikusten. Eta bihotza, gure bihotzakin konparatu, gibelare bai, birikake bai, burua iriki eta murmuñak atea, danetik ingenuen, ez? Eta hori, ikustezue, oso interesauta egontzian, ez? Gorputza ezagutzen. Hemen historia, gero esan berdet, behaiek erabakitzeuela. Guk aukeran jartze jo gudazkaun aberastasunak edo dazkigun gauzak, eta esatio, hauetatik zein aukeratuko zue. Aukeratzea dituzte batzuk, ez? Baina, adibidez, interes personalian bakoitzak bere interesa aukeratzeula. Hori beti zaintze du, baina talde bezala, adibidez hemen Asteriz da Oberiz asko gustatzen zitzaioen, eta historian ibilizean, ze etxe mota desberdin daude munduan, eta gero junginan zarautzen, nola da, etxean nongoen genuen? Senegaleko etxe bat sortu gendun guk, beste eskolakin batea eta hola, eta oso aberatza izan zen, egile esan, aurrantzat. Benetako etxe bat itia eta jakitia nola bizidian, ez? Beste aurrak eta beste familiak. Hemen, aurre helduenak juntzian herri-zerri, Getaira, Zumaira, hori joa, hango oiturak, ez? Lehen aitona aita galdetzea, eta intzuen bideo bat, eta gero eskolako dana erakutsi ziguen, zenba galdera eta, jaso zuen informazio guztia, eta intzuen bideo bat editatu, eta, erakusten, pixkat. Hemen aitzi dago, nola da? Plano tailerra, ondilanak interesa ondila esakaela planuak iteko eta gero bakoitza bere gela sortuzun, eta, guztua ibilizian egile esan. Hemen matematika egiten nahi dira, era guztitako matematikak iteitugu, adibidez asko erabiltze dugu base amarra, kontatzeko hasieran, baina gero nahi izate ditue, bakoitzak, adibidez gertatzen zaio herrian, herrian gerturatzea, eta zatikila badazkizu egiten, edo eosein, eta askotan bai etortzea interes horrekin, baten batek kalian kontatu joelako hori existitzeala, ez? Eta bai noski, eramateitugu, bideo horreta, ez? Hori nahi dezu ikasi, guazen ikastea, ez? Baina beti itxoite deu behaien gogotik ertetzea, edo behaien beharretikan. Guretzako importantia da, azkenean. Ez dirigituak izateko, eta gero gogoz daudenian orduan da ulertu, eta, Hor igual aipatzea ere lanketa handi bat badala, benetan interes hori propioa dan aurrana, edo gurasoaren kezkatik sortutako interes badan. Osea, desberdintasun hori, etxean arabera ikusten da benetan hor askea dan aurra ikaskuntza horretan interesa, bere interesa beretan hori dan, ikusten da gero denboran jarraitzen duen edo ez, horren arabera,
Hemen ari diaiten behaien gela, kartoiak inda. Igual hemen aipatzea, interes pertsonala derrigorrezkoa, askotan esatea, olako eskoletan da, olako lekutan zer da derrigorrezkoa, gure kasuan, lehenengo ordu hori, 7 urtetik gorakoek, ezinbestekoa da, hor eonin behar dute behaien interesean murgiltzeko momentua da. Eta hor bai daudela horreon behar dute. Eduki tailerra deitzeion hortan bai momentuan arabera izan dela kirolak, izan dira historia, izan da matematika, izan da tartean bertsolaritza, edo dantza izan dela, hor ja borondatezkoa da. Batzutan konpromiso hartzeute jarraitzeko, baina behaien parte hartzea ez da ezinbestekoa. Bai, guretzako importantia da bakoitza bere interesa zaintzia, baina ez aurrana bakarrik, helduena ere ez. Zergatik, aurrak, nik adibidez nire txikitako interesa zan nahi indiluak asko gustatzen, baina inorrek etzian azetu hori ez. Eta niretzako oso importantia da bakoitzan nahi hori edo dakan jakiteko goze hori azetzia. Oso importantia, bai autoestimantzat, bai iruditzen zaigu dela funtsezkoa. Eta hasieran interes personala jarri genunean, izena, hezkuntza sortzaileak eta Josemi Castrokin ikasitako gauza bada, baina niretzako importantia izan zen, gizon hori ezagutzia ze begi, argitu intzizkian gauza asko, ez? Bizitza hontan azken finean nire bizitza ikusita, ez? Txikitatikan. Eta guretzako importantia da, zergatik, hasten laguntza igulako, ez? Baina, karo, horre ere, helduena ere zaindu, berdeu, ze gu gure interesak ez baitugu zaintzen, eta gure aurranak zaintzen nahi baldin bagaude beti, ez da benetakoa ere, ez? Orduan hor pixkat. Hezkuntza sortzailean, hemen, ite deu mugimendu tailerra, hau pintura tailerra da, hemen da leku bat, nun koloriakin esperimentatzeuen, baina nahi adibidez esate baldin maie gorrilla eta horiakin ze kolore ateatzea, edo more berezi bat berdet, egonez, ze kolore behar ditut naztu, zuk aurkitu berdezu. Osea, ni onduan egongo naiz, baina azkenian bilatze horrekin ikaste deula, nik sinistet behintzat, ez? Ze nik goatzen naiz ikastolan eman zizkira tablak, kolore honekin hau ateatzea, baina oso aspergarria da, ez badakazu interes propio bat. Baina zu bilatzen zaudela, bada. Eta gero, hor, pintura tailerrian ere beste gauza badakaena da, papel oso leku handian dakaen margotzia, eta taldean, talde heterogeneoa dira. Hombre, eskolan egia esan batzutan ez dugu eukitzen hain erraziteko, baina, adin guztitakoan nola dian, behien artean ere, hemen ez dugu inoiz, olako lekutan, utzitzen eskolan demora, sartzeian etikan, ez da ez ondo eta ez gaizki, ez polita eta ez atarra. Hemen bakoitza da beria eta bakoitzanakin errespetatuko gea. Azkenean, importantiena da, zauden aiten, goxatzen egotia, eta hortako, inorrek ez dizu epaitu ber. Hori da beste, ez deula hitzein, baina importantia dela, ez? Hau da mugimendu tailerra, hemen da azkautelak, era guztitako telak, eta musika eta mugimenduakin espresatzen, ez? Eta hemen eberdina da, ez da ez ondo, ez gaizki, plazerrez bizitzia, ez? Hemen eraikuntza tailerra, eraikuntza tailerrian, dazka hiltziak, dazkae kola, dakae kartoia, eozen gauza eraikitzeko, ez? Bakoitza behar nahi duna edo behar duna momentuan. Eta guztua ibiltzea esan egurra eta danetik. Hemen ipuia kontatzeitun lekua, beste batzutan bilerak iteitugu, ostiraletan elkartzeia danak eta gauzak adoste dituzte, arauak, txanguak, interesa, adibidez, gertatu zen asterista oberiz oso gustoko dute normalian irakurrite zaioe eta jarraitzeue, eta aur batek esan zuen, San Telmo Museuan dago erakusketa bat Galiarrana. Olako gauzak, ez? Orduan jungo gara San Telmo Museora, eta, asteazkenetan bai esan, ite deula
batzutan mendira jutegea, beste batzutan ondartza, edo museo batea, eta haundianak behaiek adostegu, ez? Ze interes dakaen, eta ara jutegea. Hemen, ostirala eta beste bilera bat, hemen oso importantia dare bai, aste guztia behaien artean gertatu zaizkioen gauzak, behaien emozioai, hori, ikusi eta hitzeiteko lekutxo bat, zaindua dan leku bat, behaien artean, esateko, lenguan azarretu nintzen zurekin, eta, hori pixkat zaindu ite dugu, ez, behaien... Igual hemen aipatzian, ohiko eskolatik desberdintasuna izango litzatekena, bezalako ohikoena izaten, normalen ohituta gaude batzarrak HH-ko etapan, egotea ez, elkartzen geha goizen, ez? Gure kasuan, batzarrak egiten dira 7 urtetik gorakoetan. Sanet, orduan bai, orduan daudelako etapa hortan, batzuk lehentxeago eta beste batzuk beranduxiago, baina orduan daudelako etapa hortan, jabetzeko benetan munduan zaidan gertatzen bere albokoak nola gauza berdina bizita, nola sentimendu desberdina azkan, nola beste txian arau batzu dauden, berian beste batzu daudela ez. Da fase hori zeinetan hori verbalizatzeko eta horren baitan jarduteko prestatuago dauden. Gure kasuan ez dira 6 urtetik berakoenkin, ez dira zentzu hortan hemen bezala, eta hontan ere derrigorrezkoa dute bertan parte hartzea 7 urtetik gorakoak, ez? Behin logika propioak garatzen dihoazten fasea da azkenian, ez? Eta esan behar da, helduok ez ditugun gaitasun asko dituztela behin arten errespetatzeko, benetan ze sentitu duen eta ze behar duen adierazteko, ojala, modu horta harremanduko bagina heldu asko, beste bide batzuk izango lukete proiektu askok, ez? Bai, egia esan aurten gurekin hezitzaile berri bat hasi da, eta behak hori izatezen, ikustia behien artean nola tratatzeian eta nola zaintzeian bat bestia, egia esan pixkat harritu intziola, ez? Eta, hori ere niretzako beste gauza bat, guretzako oso garrantzitsua dela, gure botere, guk ez deula egiten gure boterea, osea, behaiekin gure boterea erabiliko bagenuke, ni irakaslea naiz eta zu ikaslea, behaien jokabidea ere besteekiko oso desberdina izango zen. Ze azken finean, berdinetik berdinea tratatze baldin mageagu, behaiek ere nahi gabe, nik uste berdina errepikatzeuela. Eta, hoxe, ez dakit galdera, gero. Txikin gaztetxoenen argazkiak ekarritugu, ze beste hitzaldin baten ez genuen ez da, batur ez genitu, nien beti... Bukatzeko agindu. Bale. Ez, gero, igual, galderatan zabaldu ditzazkegu igual adierazpenak eta, baina igual pixkatez gehiagi ez luzatzeko, emango diogu igual orain aukera ikertzeri ere bai. Eta, 60.000 esker aurkezpenagatik eta... Oantxe ikertze aurkeztuko dizuet, baina esan diate gehiagiz esateko, eta esango dizuetan bakarra da, bera, Blanka Zaragoeta Zulaika dala, oso, ez dakiz errezan, nietzako lagun berezia, pilo bat maite dut, gauza pila iten ditugu berarekin eta ikertzerekin, bere alabarekin ere bai, egin genuen proiektu polit bat, eta, familian gaude, ez? Guretzako bereziki polita da gaur hemen Blanka eta ikertza izatia. Orduan, ongi etorri. Eta nahi desuna esan. Eskerrik asko Edurne, zer esango berdin. Gauza gutxi esan behar dit. Ni behintzat oso gutxi hitz egin behar dit. Gero galderak agian erantzungo ditut. Baina hasteko hasiko gara irudi batzukin. Ole?
¿Cómo has llegado hasta aquí? Por la escalera trasera. Después, me agradé esta mañana, pensé que volvería a verte. Bueno, ¿no te sientas? Richard, tengo que hablarte. Ahora vuelvo a ser Richard, como en París. Por favor. Esta inesperada visita no es debida de los famosos salvoconductos. Parece que mientras los tenga, nunca estaré sana. Pídeme lo que quieras, pero dame esos salvoconductos. Ya hablé con tu marido. No hay nada que hacer. Comprendo tus sentimientos hacia mí, pero por favor, olvídalos por algo más importante. Tengo que oír que tu marido es un gran hombre que combate por una causa justa. También fue tu causa, y tú también luchaste por lo mismo que él. Ya no lucho por ninguna causa más que por la mía propia. La mía es la única causa que me interesa ahora. Richard, nos amamos en París y aquel amor significó algo para ti. No me vengas con París. Es un procedimiento barato. Por favor, escúchame. Si tú supieras la verdad y lo que realmente ocurrió... No me es posible creer tus palabras. Dirías cualquier cosa para convencerme. Quieres compadecerte a ti mismo, ¿verdad? No ves más allá de tus propios sentimientos, porque una mujer te hirió. Eres débil y un cobarde. No, Richard, lo siento. Pero tú eres nuestra última esperanza. Sin ti, Víctor Laszlo morirá en Casablanca. ¿Y eso qué importa? Yo también moriré en Casablanca. Nada pasará. Es buen lugar para hacerlo. Muy bien. He intentado razonar contigo. He hecho cuanto he podido. Ahora exijo esos salvoconductos. Ve a buscarlos. No es necesario. Los llevo aquí. Ponlos sobre la mesa. No. Por última vez, ponlos sobre la mesa. Si Laszlo y su causa te importa tanto, nada va a detenerte. Muy bien. Te lo pondré más fácil. Anda. Dispara. Me harás un favor. Richard, he tratado de olvidarte. Pensé que no volvería a verte, que estabas fuera de mi vida. El día que te fuiste de París, no sabes lo que tuve que sufrir. No sabes cuánto te quería. Y te quiero todavía. You must remember this. A kiss is just a kiss. A sigh is just a sigh. De las salidas, de lo de voluntariado y mil cosas. A mí no, pues primero me tienen que mandar la información y no me mandan. Pero Susana, tranquila, mujer. Es que lo que me hacen sentir así. Vale. No es que sienta yo. Que ya te está. Mira. Sí, cariño. Yo también te quiero. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by.
love songs, never out of date, hearts full of passion, jealousy and hate. Eta ikertze aurkezteko Humphrey Bogart eta Ilse, Enrika Milibia eta Joseba Uegun hemen daude ikertze aurkezteko. Lasai, que ya zaila nahi. Lasai. Kaixo egunon. Ikertze kultur elkartetik gatoz, hezkuntza programak eta proiektuak egiten ditugu artea baliabide bezala. Para mí Ikertze es una escuela de arte muy divertida. Ikertze da niretzat leku bat marrazten dena, eskolan egiten dena, eskulturak eta arteak egiteko klaseak. Taileron bat egiten aitzaizu, zergatik? Niri tailerrak gustatzen zaizkit, oso, laguntzen dizulako besteekin ondo harreman ondo mantentzen, eta horrela gehiago ikasten duzu arteari buruz. Sí, me parece un buen taller porque aprendes a hacer distintas cosas, como esculturas o trabajar con pintura, sí. Me parece un buen taller porque lo suelo pasar muy bien haciéndolo y me divierto mucho. Zergatik etorri nahi izan zenuen ikertzera? Ez dakit, oso polita iruditu zitzaidalako eta asko gustatu zitzaidalako. Me parece un buen taller de arte, quise apuntarme. Porque a mí de pequeño me gustaba mucho pintar y mi madre encontró este sitio y vine aquí. Porque primero vino Pablo y éramos amigos del cole y después mi hijo, que está bastante bien, era pues una escuela de dibujo y así, entonces le comenté a mi madre y quise venir. ¿Te diviertes? ¿Por qué? Sí, me divierto mucho, porque aquí estoy entre compañeros y me lo paso bien. Ikertzen oso ondo pasatzen da, egin daiteke gauza asko, bideoak, merindola bat, marraztu, eskursioak, edo zer gauza. Me divierto mucho algunas veces y otras no, porque, por ejemplo, algunas veces estamos contando chistes mientras que trabajas y así, y algunas veces, por ejemplo, cuando discutimos y eso no me gusta. Eskolan egitea gustatzen zaidalako. Margotzen negulako eta pila gustatzen zait. Gauza politak. Nola esplikatuko zenioke zure lagun bati ez duena ezagutzen Ikertze? Esango nioke nola pasatzen dudan, eta gero zer egiten den ikertzen batez ere ez dela gauza bat besterik ez egiten dela gauza asko. Pues que es una gela donde aprendes
a hacer materiales, por ejemplo, como el libro que estoy haciendo, un libro con sorpresas. Eskulanak egiten direla, eta oso ondo pasatzen dela. Barra librea da materialak jartzen dituzte eta egiten duzu material horiekin nahi duzun gauza. El libro interminable, Pebilin marraztea. Zein da Pebilin? Polloak. Herri liburuak. Erakusketak ikustea. Eskulturak egitea. Hacer esculturas con tiza y cola. Harriekin hiltzea. Harrien margotzen genitulako. Eskulturak egitea. Material asko erabiltzen ditugulako. Todo lo que hemos hecho me gusta un montón. Porque puedes aprender a hacer esto, por ejemplo. O hacer experimentos que se combina con qué. Pues, por ejemplo, cómo se combina el azul con el rojo. ¿Te gusta ir a exposiciones? Sí, porque veo nuevos cuadros, nuevas ideas para trabajar y eso. Bai, gustatzen zait. Juten geralako, normala juten gera lugaritera, eta lugariten juten gera esposaketa gelara, eta normalen ditugunez kuadernoak hasten gera marrazten kuadroak. Bai, ikustetelako kuadro bat eta zeinek egin du. He don't care for high-tone places, Liz Taylor is not. Artistak ezagutzen gustatzen altzaizu, zergatik? Bai, gustatzen zaidalako jende berria ezagutzea. Sí, porque luego solemos el cuadro que vemos y el artista, luego solemos hacer sus obras y solemos trabajar sus obras. Bai, oso kuadro politak egiten zituzten. Sí, porque aprendes cosas de ellos, cómo trabajan. Bai, gauza oso politak egiten dituztelako. And even Liberace smile, something he can't say. Y de todas las excursiones que habéis hecho, ¿cuál es la que más te ha gustado? Cuando hemos cogido piedras. ¿Y qué formas les disteis? ¿Cómo las pintasteis? Como nosotros queramos. Andar pela joatea. Arrien villa. ¿Cómo fue? Pues íbamos por la playa recogiendo piedras extrañas e interesantes para trabajar con ellas. Adarrakartzea.
Adarrak hartzea joan zinen? Aieteko, en el Palacio de Miramar. De Miramar. De Miramar. Pues makil bat hartu eta gero estoekin pegatu. Iaia gauean ginela. Eta zuaitzak ikasi ditugun, eta plataneroa, harriak eta adarra jaso. Eta gero harriak eta hostoak. Ba, genuen gabonetarako hartu murotxo bat bezala, eta gero hartu hostoak eta adarrak horpegatu eta kandela bat edo behian, eta atzean kola zuaitza batena eta gabonetan etxera eraman eta horren zerok ikusten du. My baby just cares for me. Shorts, and he don't even care for clothes. He cares for me. My baby don't care for cars and races. Baby don't care for. He don't care for high-tone places. Liz Taylor is not his style, and even Liberace smile. Something he can't see is something he can't see. I wonder what's wrong with baby. My baby just cares for. Bueno, arratsaldeon, eta ongi etorri denoi. Jarraian, ikertzeko hainbat arlo edo sektore azalduko dizkizuet. Kultura eta artea. Kultura esparru guztietan sustatzeko proiektuak. Ipurri, arte plastikoen tailerrak edo taipuin lehiaketa ditugu. Hezkuntza eta bizikidetzan berriz, heziketa akademiko formalaren kurrikuluma osatzen dugu, eta ikastetxeetan sustatu nahi diren balioak indartzen ditugu. Zinea ikasgelan, begiradak kontzienteak, kalean uso, etxean otxo. Ezaera zaharra, baino egia handia. Bestalde, herritarren partaidetza eta proiektuak. Elkarrizketa eta ideia trukaketaren bidezko parte hartzea sustatzen dugu. Elkartu federazioko erabiltzaileekin prozesu parte hartzailea, haurrak eta abar.
Azkenik, proiektuak neurrira. Bezeroaren arabera, diseinatzen ditugun egitasmoak eskaintzen ditugu. Bitartekaritza eta informazio zerbitzua Tabakaleran. Kutxa, obra sozialeko hiri kolonien heziketa, edukiaren diseinua eta implementazioa. Museoetan eta erakusketa geletan tailerrak eta bisitak gidatuak, lagunak egiten. Asialdiko talde bat gara. Diskapazitate daukan jendeak bakardadean sentitzen direnentzat. Hau da, lagun talde bat edukitzeko eskubidea. Nik lehen ez neukan lagunik, eta talde honetan nire alaitasuna dago. Hor, jende desberdina ezagutu dudalako eta menetako inklusibilitatea ikusten delako. Hori da. Ikertzen pertsonak sentitu, ulertu, maitatu eta bere gaitasunak lantzen ditugulako. Mil esker. Guztiok gaur hemen izateagatik eta beste bat arte. Egingo duguna pixka bada, galderentzako espazio ireki, eta igoko gara igual danak, hitz egin dugun guztiak, askotxo ehala, eta hemen aurrean igual, ez? Denon artean, pixkate zeuen galderentzako espazioa, bai. Pasak, igual, iseritzen magara, ez gaitu grabatuko, edo bai. Edo gure artean ere, bai, hemen egonda ere galderak egin ditzazkegu, ez? Hau bai. Nahi dezuten moduan, bestela pixka bat jakiteko zeini egozten zaion galdera, ez? Edo iseriko gara, venga. Iseri. Bueno, ni lehengo eskerrak emai dezkizuet denei hartutako lanangatik eta, bueno, bereziki Enrique eta Josebari. Enrique? Osea, ondo. Eta, bueno, orain pixkat zuentzako espazioa da pixkat galdera botatzeko eta edo iradokizunak egiteko edo, bueno, zuen grinak ere asetzeko ordua, ez? Norbaitek badu galderarik? Bueno, kaixo. Lehenik eta behin, eskarrik asko, eta nire galdera da, uste dela galdera ba nahiko, ulergarria edo segurazki noiz beti ingoz zizutena. Sortu dituzuen proiektu alternatibo hauek, bai, Soraluzen, bai, aian, izan dituzue biztanleak 4.000, biztanlea aian 40 zaudetela ez da lanean. Azkenan, ikusten duzue biablea, Donosti batean, nik Donostiar bezala ikusten. Osea, oztopo bat izan daiteke hiri handi bat izatea, o hartu behar da antigo bezala, egia bezala, auzo bezala, errexago lan egiteko, edo ezagik, nik hori nire terrenora pasatzen, ez? Ezagik. Bestait. Guk uste dugu zaila dela hiri handi batean egitea. Zaila da, eta hori Tonutxi berak ere bere esperientzietatik horrela planteatzen du, Jose planteatzen du, auzoak herria bezala bihurtu, adibidez guk esperientzia
abiatu genduen, ez da egitazkenen nola jarraituko duen, dala egia auzoan. Egia auzoan abiatuta dago. Nik ez da orain ze jarraipena izango duen. Martxan da. Ez, hori. Hasieratik garbi geneukan, Hasieran abiatu genduen Arrasate nahiko herria handia da. Dima, txikia. Gero iparralde, Baigorri. Oso egoera berezia sortu zelako. 40 urte egon ziren eskubitarrak agintzen, da derrepente abertzalek ezker ikuspegi batekin eta gauza berriak nahi zutenak agertu ziren, aurreko urteko udaberrian, eta ikusi gendu, gogoa zeola eta aukera bat zeola. Eta bai udaletxea, bai 3 eskolak, daudela bai publiko ikastola eta giristinoak, eta baita herriko eragilek, elkartu ginen danak, udaletxean, 2 bilera egin ziren, eta gero abiatu zuten ja, herri bakoitzak abiatzen du bere idea baten ingurun edo bi, eta adibidez Baztanen, 15 herri txiki, Elizondo da erdigunea, baina denen artean abiatu dira. Ez eta gero herri txiki bakoitzean gauza desberdinak egiten nahi dian. Orduan, eta hiria, bai, zaila da. Bien izu da hartu behar dela auzoa, herri bat bezala. Zaila dena da Bilbo batean, badaude esperientzia adibidez hiri ezitzaiena. Gasteiz, Donosti, danari hiri ezitzaien, ez eta gero Maroto egon kristonak esan, eta jarraitzen dute hiri ezitzaile izaten, ez da egit, nik uste dut behar dela gauza batzuk, neurgaile batzuk, eta irizpide batzuk, ez da egit, nik hori guztien dut. Bihurtu badala herria, auzoa. Auzoa bihurtu da herria. Nortasun propio daukelako, auzoa goitza. Nik, lehenengo berriro ere eskerrak eman, eta batez ere erronkai begira, ez? Ze azkenean alternatibak dira, ez? Alternatibak esan nahi dut nola baite, eredu hegemonikoarekiko proposamen ezberdinak eta balore konkretu batzuk dituzten alternatiba edo ekimenak dira. Eta nire galdera da pixkat nola harremantzen zaten normalitate horrekin, esan nahi dut, formalitate edo struktura, betiko struktura horiekin, ez? Bai ikertzetik, nola lan egiten dan hori dana, ez? Sormena, nola lan egiten dan eskoletan zaudetenean, ez da espazio gehiagirik ematen, ez da, eskolatan, gauza milarekiko, ez, bakarrik sormenarekiko, ze gauza asko lantze dituzue, zingiran nola harrementzen zaten, ez, zinguran eta bizitokin, ez, legearekin eta pixkat, eta oinarriekin ere bai, ez, nola uztartzen dan, ze harreman dagoen, formalitate horrekin, ez, denontzako galdera. Motza izango naiz. Alternatiba orain dela 30 urte sortu ginela, sortu zen ikertze. Alternatiba zarroa dira. Gero, ez dakit erantzuteko, zure galderari erantzuteko, beti gabiltza horrela, ez? Orekatzen, saiatzen, bai subentzioekin, bai ikastetxeekin oso zaila da, ikastetxe batean, normalean, ikastetxe batean barruan, kurrikulum barruan saiatzen gara, behinzik, zine egiten edo, orduan, oreka hori baitere zaila izaten da, batzutan eskola diru pixkat jartzen du, gero subentzioekin ibiltzen gara, beti hor gaude, baina batzutan, Lurdeseko Virginia sortzen da, eta, posible dugu egitea, ez? Ez dakit zer esan, porque zaila da, baina ez dago nik ez daukat horrela erantzun garbi bat, ez? Baina beti gabiltza hor, eskola zati bat, enpresa pribatua, kutxa edo horrelako batzutan sortzen da, subentzioak eta horrela moldatzen gara. Zeo zer gehiago, Nuria? Gure kasuan zingira proiektu autogestionatu bada,
bere bertute eta bere zailtasun guztiekin. Esan nahi dut, batetik geu gehalako erronka horren arduradun, eta gertatzen danan arduradun, baina ekonomikoki baditu bere zailtasun guztiak, ez? Ordaintzen ditugu zergak gure etxetan, zerga horietatik ez dugu ezer jasotzen, eta beste dirua jartzen dugu proiektu aurrera eramateko, hezkuntzai dagokionez. Eta legea daukagu ate joka, denba guztin. 7 urtetik gorako kasuetan, ilegalitatea darako estatu Espainiarrean. Horraino. Orduan gure kasuan, bizitokiren kasuan, guretzat funtsezkoa dena da zilegitasunaren arabera jokatzea lehenik, eta ez legalitatearen arabera, beste ez gauza initz ez genituzke egiten al, zilegitasunaren arabera intsumiso egin ginen bezala soldaduzkari, zilegitasunaren arabera gure aurren hezkuntza, gure esku hartzea zilegizkoa iruditzen mani mazaigu, egiten dugu ez. Gero bada legalitatea, eta horrekin nola jokatzen dugu, ez energia soera galtzeko, azken finean gatazka antzu batzuetan instituzioekin, eta energia hori erabiltzeko gure benetazko proiektua gauzatzen ez. Orduan, hortan gabiltza, orain zingiran aipatuten bezala, proiektu autonomo batean, zer autokudeatu batean, diru aldetik baditugu behar ekonomikoak, baina nolazbait gainditzen aldira nahiko erreski balin bada kolektibo bat elgar laguntzan ari dena, eta bere gain hartzen balin baitu hainbat gauza, azken finean hor diru aurrezte interesgarriak ere egiten dira, ez da norbaiten hilabete saririk edo soldatarik pagatu behar, eta ez, orduan beharrak zera badira, behar ekonomikoak, espazioarentzat eta baina kolektiboki eta aterabideak ere badira. Eta bestenez, autonomo izaitea instituzioekiko eta bide berri bat urratzea dagoen jendartearekiko, ez du nahi isolatu nahi dugunik, edo gure espazio ideal txiki hori eraikitzeko asmoa dugunik, abstrakzio eginez inguruan dagoen guziaz ez. Ez, olako proiektuen xedea biztan dena da zabaltzea, gizarteratzea, albezain bat eta hageman lotzea, proiektuak garatzea, eta zentzu hortan bizitoki bezalako espazio bat, dagoen egoera eta ingurumenarekin edo, etengabe hagemanetan da, baina ez jogu uko egiten guretzat funtsezkoak diren balore horiek bizializateko eta garatualizateko espazio autonomo batzu sortzea, ez? Bueno, ni ikertzeko elkartekoa naiz eta oso gustora nago. Hemen, sinesten dutelako gure kapazitateak eta horrekin sustraiak emozionatzen dit asko. Nik gehienez esango nukena da, gehiago ikusten da gure diskapazitateak gure gaitasunak baino, gure kapazitateak baino. Nik gustatuko litzake jendea eta bai gizartea pentsatzea alde gura edozein pertsona bizi. Edozein gaitasunak alde gura egin, edozein pertsona bezala. Badakit ni daukadera kromosoma bat gehiago zuek baino. Baina nik aldet bizi, zuek bezala. Aldet bozkatu, zuek bezala. Anik zenamoratu, zuek bezala. Hori nahiet erreflexionatu bizitza hontan. Ere espazio bat eduki komunikabidetan eta ez utzi guri aparte. Gu ere daukau gure hitza eta gure etorkizuna. Eta hori pentsatu behar da. Eta hori denen helburua izango da. Hori bortxatukoet.
Bueno, gube azkenean kontzientziazioaren arira, Bueno, kasu honetan gure proiektua bai da Euskal Herri mailan hartzen daben proiektu bat, orduan zuzenian administrazio publikoakin eta saiatzen ga, nola baitzeko harremanak eukitzen lortzeko azkenean, gure ekimena bai zabaltzia bai liburuxkak ateratzeko, edota jardunaldi batzuk antolatzeko, edo dana dalakua. Baina, karo, gure helburu azkenean, boterea herrixei emutia da, nola baitxesan da, ez? Orduan, gutxinaka, kontzientziazio bide horretan be, administrazioa be, edota herrixetan dauden eragile desberdinak eta kontzientziatzen jutia da, ez? Orduan, gutxinaka, jungo gineake bai botere hori ematen, edo. Zakit, iguale herrixetan da. Bai, zakit, iguale, pixkat guk zora luzen ikusi duguna edo, ez? Hor bai, azken finean honek ipintzen dau kolokan oinarte dagoan dana be bai. Boteria ez gabiz eta botere oreka bat ez. Orduan hor bai ikusi gendan, hasieran guk suertia galanta euki genduala, bai udala bera, gobernu talde bezala, bai eskolak, bai herri mugimendua, hortan edo hontan abiatzeko preseualako, ez? Eta hortik, ja, pauso bat egin da, zauz. Baina giza da gero, bai gobernu aldaketa bat etorri danian edola, berriro kolokan jartzen dela, ze honek eragina, oin poliki hasi gara eta astapenetan gare, baina luzera begira, esketan aldatu aldau. Hau da, nun erabakitzen diran gauzak, zer reitzen dan, zelan garatzen dan herri hori, eta garo, horrek dan hori eragiten dozku bai. Orduan nik bai, ikusten dut, hori, danok ikusi ardogula honen, edo hontan sinistu ardogula danok, eta batzuk gehiago sinistuko da, eta beste batzuk gutxeo, eta hori beti pasauko da, baina igual, asko sinisten dugun lana dela, bestieri ikusaraztia bebai, hau dala bidia, eta benetan nola lortuko dugula herri ezitzaio bat, eta danon dako izango den herri bat. Bakar, hor ez da erreza, ze danon naizak ez dira beti berdinak, eta guk oin bai irudikatzen dugu erronka bat bezala oin daukagun egoera herri izan, ez? Beste jente bat sartu dela, instituzioetan edo, eta ia zela konbentzitzen dugu zen, edo eurak behi ikasten duten hau dala bidia. Eta horren, beti hor zabiz, ez? Eta gero, baliabideri begira bebai, komeni dalako, edo, gure herriko dirua da hontan erabili nahi duguna, ez? Orduan, ez dakit, nik pizkat hor ikusten dut. Ni idea honi hartuta, ez? Azken finean da, hasi ginenean, ez genekin izango zen hau. Hasi elkartzen, idea botatzen, irizpide antzeko genuzkan, eta horrela jo gendun. Eta ez genekin zer ritmoan izango zen. Zertatu zen, ritmo batean gindoa zela, bapatean jardunaldi egiten dira, kriston erantzuna, jende herritan hasi zen moitzen, jarraitu gendun lanian, eta iaz, urtebeteko akordio bakarrik izan zen, foru aldundikin. Baina bi persona aditu die 8 herri horietan dinamizatzen, formazioa ematen, bereik eskatzen duten guztia laguntzen, ez? Hango monitoreak prestatzen, hango ludoteka nola egin, hango parke bat nahi bada nola egin, dana parte hartze ikuspegitik. Zertatzen da, laguntza badago, importantena da ideia garbi okitzea, eta konbentzituta egotea ideia horrekin. Laguntza badago, hobe da, eta dagokigun laguntza bada, gure dirua dalako. Ez badago diru laguntza hori, prozesua manso joango da. Baina, baldin badago laguntza, bai udaletxetan ikusten bada, hildo hori, diputazioetan, jaurlaritzan, Nafarroko gobernuan, nahi duzun guztietan ikusten bada, eta bultzatzen bada, indarra handiagoz joango da. Importantea da ideia, eta konbentzituta egotea hortaz. Zergatzen da, realitate badak zein dan, botereak, segun ze boterea, normalean beti boterea dauke interes konkretu bat, orduan oztopatu egiten dula. Eta eskola libre, zergatik ez dibultzatzen. Sistema izaiolako komeni. Bestela, eskubide berbera dute, besteak bestein eskubide berbera. Zergatik, sortzen zaio grano bat sistemari, kalte indi zaioken grano bat, onditzen bada, zergatzen da. Eta ni uste dut, hori jagin behar dugula hor dagoela baita ere, guk jagin behar dugula jokatzen alde batea eta bestea, eta gure dagokigun dirua badela ere. Bueno,
nire ikertze taletik nator, baina pixka bat, badut amets bat ez, zuek denok eta gu nolabaiteko ezgaitasuna daukagun pertsonak elkartzen gaituena ez. Eta da, nik pentsatzen dut, askotan, dirua gehiagi xabutzen deula bat ezen eguan ez. Hainbeste hotz, hainbeste eurizaparra da, eta denok jotzen dugu beti tabernetara, zinemara, eta etxean geratzen gara kalera esateatzea erren ez. Nire ametsa hurrengoa da. Jende askok uste du ezgaitasun pertsona ez garela divertitzeko gai, ez dakigula dirua erabiltzen. Espero ez dela zuen iritzien parte izango, baina bai gaur egun nire inguruan topatzen dudan zuen adineko eta zuen moduko gazteri asko den iritzia ez. Ezgaitasuna duten pertsonek ez dutela askorik balio. Orduan hori aldatzeko nire ametsa da lokal bat sortzea. Baina ez guretzat bakarrik, ez ezgaitasuna dugun pertsonentzat bakarrik. Baita zuentzat ere, zurekin konpartitu nahi dugu. Zertarako? Garena eta ez garena, elkarrekin bizi, elkarru ulertu, eta ulermen hori, elkar bizitza hori aurrera emateko. Nik uste dut posiblea da, eta denok saiatzen gara, denok gure aldetik, ondar tanta txiki bat jartzen badugu, edo esne tanta txiki bat, aski da, amets hori egia lortzeko. Beraz, nonbait prest baldin badago, edo uste badu, gure amets hori bultzatzeko zer egin dezakela, mesedez, hurbildaria gure gana, eta bide batez gonbidatzen zaituztet, binaka baldin bada ere, Blankarekin edo ikertzeko beste edozeinekin kontaktuan jarri, eta binaka ikertze ezagutzera animatzen zaituztet. Eta guztia bentzutea baldin bada, infernua baldin bada, esaera batek dion bezala, erritxik infernu honi, baina berriro diot, guztia infernua baldin bada, gora infernua eta gora zuek! Bueno, nola izan ezu? Joseba. Niretzako oso importantia da esan dezuen dana, ez? Baina guk adibidez zingiran zaintze deuna da bakoitza bat gehala, ez? Aitziber da bat, eta aitziberrek ditu gauzak erabatea, igual ni baino askarro gauza batzuk, beste batzuk ni baino polikillo, osea, niretzako importantena da pertsona bat bakarra bezala. Eta hor nik usteet azkenian danak gea bakarrak, ez? Gorka da bea bakarra, nire, orduan, zuk esatezunak igual, bai ba, hori da. Baina azkenian, gizartian nola tratatze gaituzte, danak berdin jun berdeu, osea, azkenian, eskolan ere dana batea ikasi berdeu, kalian ere dana berdin jantzi berdeu, osea, azkenian gea danak berdinak, eta ez gea, ez da errealitatea. Ez gea dana berdinak, dana gea desberdinak. Eta hasi berdeu, olako txikila dianetikan kontatzen hori. Egia handia da, baino ez dut ustez inozko danik, osea, ez berdinak. No, señora, ¿de qué somos diferentes? ¿De qué? Dime de qué. Yo puedo pensar igual que tú. Puedo gastar el dinero igual que tú. Hablando y muchos os reiréis. Puedo hacer el amor igual que tú. Puedo hacer todo igual que tú. A mi manera, pero lo puedo hacer. Por lo tanto, no soy ni diferente a ti, ni diferente a ella, ni diferente a aquel vecino de enfrente. Todos somos iguales. ¿Por qué? Porque todos tenemos las mismas capacidades, pero a diferentes niveles.
nahi dizuet anekdota. Casablanca ikusi duzute, za? Bueno, Casablanca, bai Enrique, bai Joseba eta bai lagunak egiten taldea, lagundu zidaten, porque ni nengoen posgrado bat egiten, eta eskatu nien laguntza. Zaniet, bira, lan bat egin behar dut, eta eskatzen dizuet laguntza. Orduan pasanien estena ez dakiz zenbakia zen, eta, bueno, orduan geratu ginean, ja grabatzeko eta, bueno, zein izan zen nire sorpresa, bueno, sorpresa baino zentzuan de emoción, osea, hasi ginenean ja pixka bat interpretazioa eta guzti hori lan zen, osea, buruz zekien hitzez, osea, estena osoa, osea, hori aktore profesionalekin ez da pasatzen, osea, zuzen, osea, dena, goitik, bera. Orduan, bueno, landu genduen interpretazioa, gero kamarako mugimenduak, eta orduan, ere laguntzaileak ziren, osea, kamara beste lagunak egiteko, osea, esan nahi zuet, bueno, ez dakit zer esain nahi nuen, baino, Bale, beraiek niri lagundu ziaten, eta nota hona atera genuen, Ba hori ez, nik uste inorozkiala diferente, baizik eta bakoitzak bere nivela dugula, bere gaitasuna gara, bere gaitasuna ditu orduan, bakoitzak mundu bat garela, bai, baina horregatik ez gara ezberdinak. Denok egin ditzakegu beste ekaina. Gai geralako ez? Norbait ez gai ikusten zerbait egiteko. Isilik eratzen dira guztiek. Bueno, animo! Beste galderarik bada? Inorrek ez? Bueno, orduan txalo bat, denontzako.